Kaixo, egunon jaun-andreok, ongi etorri Goierri eskolan egiten ari garen hizkelan jardunaldi honetara. Ikusten duzuen bezala, euskaratik euskarara, heziketatik lanbidera. Horixe da gaurko jardunaldi honen lema. Lanbide heziketa eta lana euskaraz 8. jardunaldien lema. Izan ere euskaraz hezi eta euskaraz lan egitea da gure nahia. Urteroko hitzordua da Laneki elkarteak antolatzen duen hau. Lanbide heziketako, erakundeetako, enpresetako eta hizkuntza zerbitzuetako eragileen bilgunean hitz eta aberatsa da hizkelan. Hortaz, gure eskerrik beroenak gaur hemen gurekin zaudeten guztioi eta ongi etorri. Eta behin ongi etorriak emanda, Goierri eskolako zuzendariare, Jorge Mancisidor Dorronsorori emango diogu hitza. Eskerrik asko, Latz. Egunon. Gipuzkoako Foru Aldundiko ekonomia sustapeneko zuzendaria, Andueza jauna, Hezkuntzako lanbide heziketako sailburuordetzako zerbitzu burua, Lopez Aberasturi jauna, Lanekiko lehendakaria Blanco Anderea, eta gerturatu zareten guztioi gure ongietorririk beroena. Hizkelan jardunaldia lanbide heziketa enpresa, elkarte eta erakundeen zubilaneko ekitaldi garrantzitsua da. Elkargune izateaz gain, praktika onak eta ezagutzak partekatzeko lekua ere bada. Euskaratik euskarara, heziketatik lanbidera dugu aurtengo leloa, eta dagoeneko 8. edizioa da. Digitalizazioa, hezkuntzako lege proiektuaren zutabetako bat da, eta hezkuntza eta lanbide ministeritzak, heziketa ministeritzak, hasitako erreformen zeharkako ardatza ere. Ikasturte hau, erronka eta aukera bat da gu guztiontzat. Eraldaketa digitalak, berrikuntzak eta lehiakortasunak markatutako testuinguru ekonomiko eta sozialak bati aurre egin behar diogulako. Faktore horiek aldaketetara etengabe egokitzea eta ezagutzak eta gaitasunak etengabe eguneratzera eramaten gaitu. Digitalizazioak gizarteko esparru guztiei eragiten die hezkuntza barne. Lanbide heziketak eraldaketa digitalak dakartzan aldaketetara eta eskaeretara ere egokitu egin behar dugu. Digitalizazioaren berrikuntzak berekin dakar teknologia digitalak txertatzea, hezkuntza ingurune malguagoak, pertsonalizatuagoak, lankidetzakoak eta inklusiboagoak sortzeko. Ikasleen eta irakasleen gaitasun digitalak garatzea ere eskatzen du, funtsezkoak baitira lanbide jardunerako eta herritartasun digitalerako. Ez da txikia beraz aurren dugun erronka. Hala ere, erronka hori gure ustez ez da teknologian soilik ematen. Ikastetxeen funtsa, heziketan dugula ez dugu ahaztu behar. Hori dela eta gure ikasleak zientzia teknologiaren erabilera egoki eta etikoan eztean datza gure ardura. Ez dugu ikuspegi hori ahaztu behar. Digitalizazioak, teknologiak eta adimen artifizialak gizartearen zerbitzurako tresnak izan behar dute eta ez helburu bat. Teknologi guzti horren gainetik gure ikasleengan ikuspegi humanista bat sustatzea da gure ardura. Jardunaldi honetan, lanbide heziketa eta lan mundua euskalduntzeko proiektuak ezagutuko ditugu. Ideia berriak eta jardunbide egokiak partekatu egingo ditugu. Eta euskalduntzea errazteko baliabideen berri ere emango dugu. Lanbide heziketan euskara bultzatu duten enpresen eta partikularren ibilbidea ere aitortu egingo dugu laneki oroigarriak emanez. Espero dut jardunaldi honetaz gozatzea eta ikasteko partekatzeko eta elkarlanean aritzeko aukera ere izatea. Eskerrik asko da nahi etortzegatik eta parte hartzegatik. Gozatu gaurko saioaz. Eskerrik asko Jorge zure hitzengatik eta zure ongi etorriagatik ziur gozatzen behintzat ahaleginduko garela. Jarraian, Gipuzkoako Foru Aldundiko ekonomia sustapeneko zuzendaria den Unai Andueza Iraeta jaunari emango diogu hitza. Egunon denoi eta eskerrik asko, lehenik eta behin Gipuzkoako Foru Aldundiko ekonomia sustapeneko eta proiektu estrategikotako departamentu guztiaren izenean. Eskerrik asko Laneki elkarteari, eskerrik asko gaurkoan anfitrioi lanak egiten dituen Goierri eskolari. Eta Jorgek aipatzen zituen gauze zaratago, ni balioan jarri nahiko nituzkena alde batetikan, nik usten dut jakin ondo badakizuela lanbide heziketa
Euskal Lanbide Heziketak badula bere balio berezia eta badula posizionamentu eta garrantzi berezi bat enpresen lehiakortasunean, bai? Ekonomia sustapenetikan enpresen lehiakortasuna sustatzen edota laguntzen saiatzen gea, horrek ekartzen dulako gure lurraldearen bizikalitatea, bai? Eta horrek ekartzen ditulako gure lurralderako zerbitzuak eta arek ekartzen dizkigulako gaur egun digun nivel hori, bai? Esaten nun, Lanbide Heziketak badula errekonozimentu berezi bat eta badula funtzio berezi bat, eta kontutan eduki gaur egunean enpresa lehiakorrak, Gipuzkoako enpresa lehiakorrak baldin baditugu, zati handi baten, zuen ikastetxeetatikan, atatzen diren ikasle horiek, langile bilakatzen direnen, horiek ematen diotelako enpresari jakintza, eta horiek ematen diotelako indarra eta kapitala, giza kapital hori ematen diotelako enpresei. Baino Lanbide Heziketan badezue baita ere, beste erakundeekin batera, euskalduntze mundu hontan garrantzia berezi bat, bai? Nik uste pasaden astean, egon dela pare bat aste, Arrasateko ekitaldi baten, aipatzen genuen bezala, nik uste egia dela, euskeraren normalizazio alorrean, pauso asko eman diela, eta hezkuntza alorrean, asko aurreratu dela azken urteotan. Eta hor, nik uste hurrengo erronka daukagula enpresen, euskalduntze eta enpresen funtzionamentu eredu horietan euskera txertatze hortan, ez? Eta nik askotan aipatzen detena da, ez dela bakarrik, enpresek gizartearekiko daukaten rol edota daukaten erresponsabilidade horren ondorio bezala txertatu beharko luketela prozesu hauetan, zeta lehiakortasuneko faktore izango da, baita ere, euskera zenbait enpresentzako. Guri egunerokotasunean eta egunero sektore desberdinetatikan, mai gainen ipintzen diguten arazoetariko bat, momentu hontan pertsonen beharra da. Pertsonen behar hori, pertsonen gutxitze hori dagoeneko nabaria da, sektore desberdinetan hainbat eta hainbat lekutatikan talentua pertsona, bai, ditu jo zuen nahi zuen bezala, horren behar hori sumatzen da, eta gaur egun zuen ikastetxeetan eta zuekin lanean diharduten ikasle horiek, besteak beste, balio desberdinak ere badituzte, generazio berriak dira eta balio desberdinak dituzte. Eta zenbait kasutan, esaten unean lehiakortasun faktore bilakatu litekela, euskararen erabilera enpresetan, da pertsona desberdinak gerturatzen direnean edo eta generazio berri hauek gerturatzen diren momentuan, hainbat gauza baloratzen dituztelako enprese bat hautatzeko tartean edo eta momentuan. Eta besteak beste, euskararen erabilpena bat izan leike. Kontutan eduki, azken finean, gazte hauek txikitatik hasita behien ibilbide oso bat euskaraz egin, eta zergaitik ez, ziurrenikan, lanean ere, erosoago eta inkluso behientzako, plus bat izan leikela, baita ere, erabilpen hori enpresa horrek izatia, enpresa hautatzeko momentuan ere, bai. Orduan, erantzukizuna bai, enpresen aldetikan, baina baita ere lehiakortasuneko faktore izan leikela gogoraraziko nieke enpresa guztiei, atraktibo horren barrun, edota enpresak pertsonak gerturatzeko dituzten baliabide horien barrun, hau ere desberdintasun bat izan litekelako, bai. Amaitzeko eta gehiagiz luzatzeko esaten nuna, bai, lanbide heziketa arrakastatzu eredu bat, bai, gaurko adibide, bai, Goierri Eskola Bea, nik uste esanguratsuak, Gipuzkoan gaude, Gipuzkoako hainbat eskualdetan, hainbat baileretan, bai, Goierri, bai, Urola Erdian, bai, Debagoienan, euskararen presentzia egunerokoa da, egunerokoa kaletan, hezkuntzan, eta hortan, bere lekua edukitzeko baita ere, enpresetan ere beharko luke, eta nik usten dut, baditugula leku aproposak eta baditugula aukera aproposak hemen Gipuzkoatik, eta hemen bailera desberdinetatik alako proiektuak sustatzeko. Ezingo dut egun guztian gelditu, tamalez, beraz, amaitu aurretik aprobetxatzen dut, errekonozimentua emango zaizuen pertsona, enpresa, eta sarituak izango zaten enpresa eta pertsonei, nire zorionak emateko. Eskerrik asko.
Eskerrik asko zuri, Andueza jauna, gurekin izategatik eta zure hitzengatik. Ondoren Eusko Jaurlaritzako Lanbide Heziketako Sailburu Ordetzako Plangintza eta Antolaketa Zuzendaritzaren zerbitzu burua den Aitor López de Aberasturi Ortiz de Pinedo jaunari eskatuko diogu hitza hartzeko. Egunon, nire aldia ekitaldi honetan, aurretik Niko nire zuzendaria etortzen zen, dakizunez bezala 1000 gauzetan ari gara eta ezin izan da etorri, beraz niri tokatu zait aurkezpen hau egitea. Batez ere, datuekin etorriko, aurkeztuko dizuet datu batzuk, batez ere, badakizue gehienok, matrikula justu aurreko ostiralean bukatu zela, eta hemen izango dituzue, datu horiek jasota eta ikusiko dugu nola izan den euskararen bilakaera batez ere urte hauetan. Urte hauetan, eta, adibidez, diapositiba honetan ikusi dezakezue, aurten kopurua azken urteetan bezala ere gora egin duela. Gora egin duela. Serie honetan ikusi dezakezue, hasi ginela 2017an 134arekin, eta ja gaur egun esan dezakegu, gure irakasleak ja euskaldunak direla, kopuru gehiena euskalduna dela. Serie hau egiteko erabiltzen ditugu erdi maila, goi mailako eta espezializazio kurtsoetan matrikulatuta dauden ikasleak. Gora doa, eta gure ustez gora joango da, zergatik hori bultzatzen ari garelako. Euskara bultzatzen ari garelako, naiz eta kasu batzutan esaten digute, Aitor, edo Niko, egin behar duzuena da, kopurua 100% izan behar da. Hori ezinezkoa da, ze askotan lanbide heziketa kontuan hartu behar dugu, beste hezkuntza mota bat dela, gure ikasle askok bilatzen dute etorkizun profesional bat, lehen esan dugun bezala, Goierrin, segurazki 100% eta ingurune honetan euskaldunak izango dira, baina beste realitate eta eskualde batzuetan hori ez da posible. Gure helburua batez ere izan behar da gutxienez, ziklo bat ematen baldin badugu, ziklo hori euskaraz ematea. Gero gaztelaniaz ematen baldin badugu, hori aukera bat izan daiteke, baina saiatzen ari gara ematen ditugun ziklo gehienak euskaraz eskaintzen. Hor ikusten duzue, datu hauek ja daude matrikula guztiarekin. Datu hauetan, ja sartzen dira, mai guztiak, hor oinarrizko lanbide heziketa ere sartzen da, eta, baitere, bilakaera honetan, ikusten duzu serie honetan, nola, A eredua bera egin duela pizka bat, B eredua gora egiten duela, eta D eredua gehien igotzen den eredua dela. Lanbide heziketan, hau da, azken 2 urtetan, aurreko urtearekin konparatuta. Lanbide heziketan, B eredua ez da benetako eredu bat. Eta orduan, bultzatu genuen D eredua aurrera pausu bat emateko eta lanbide heziketa euskaratzeko. Eta horregatik atera ziren, alde batetik, B eredua eta B plus ereduak. Gure helburua aurten izan da batez ere, B eredu horiek D ereduetan bihurtzea. Horregatik, hor ikusten duzuen, B eredua bera egin duela, D eredua ikasle kopurua
gora egin du, alde batetik. Matrikula asko gehitu delako, eta beste aldetik saiatu garelako B ereduko eta B plus ereduko ziklo batzuk D ereduan bihurtzen. Hori ere izango da gure hurrengo urteetako helburua. Azkenean, saiatu behar gara, D eredu horiek bultzatzen, ez da. Nolabait, azkenean, helburua izan behar da, ikasgai guztiak euskaraz ematea. Hemen ere ikusten da, nolabait ere, azken serie hori grafika batean, B eredua bera egiten du, D eredua gora, eta, egia da, pausu hau ematea ez dela erreza. Askotan, guk egiten dugu planifikazio bat, planifikazio hori egiten dugu aurren matrikularekin, aurren matrikula horretan ikusten dugu. Aukera dago, D ereduan ateratzeko aukera dago, hori egiten saiatzen gara. Beti, aurren matrikularekin, ikusten ditugun datuen arabera, saiatzen gara hori egiten. Errealitatea da, beti ez dela hori posible. Eta, kasu batzutan, adibidez, proposatu diegu aldaketa hau, esan digute ikastetxe batzutan, itxaron hurrengo urtean igual saiatuko gara, baditugu irakasle batzuk perfilaz dutenak, hori ere kontuan izan behar dugu, baina, pizkanaka ikusten duzuen bezala, euskalduntzen ari gara lanbide heziketa. Guztira, 150 ziklo eskaintzen ditugu, 18 espezializazio kursoak, eta hauetatik 100 daude ja D ereduan eta 89 B ereduan. Orduan hori garrantzitsua da guretzat. Gure helburua izan behar da 151 ziklo horiek eta 18 espezializazio kurso horiek euskaraz ematea. Hori izan behar da gure helburua. Gaztelaniaz emango dira, baina gure helburua hori da. Eta oso garrantzitsua den datu bat. Hau da, gure irakasleen, LPZ-aren evoluzioa. Irakasleena ez, ze irakasle gehienak bigarren perfila daukate, irakaskuntzan sartzeko, batez ere publikoan derrigorrezkoa da bigarren hezkuntza izatea, eta hauek dira gure irakasle publikoaren edo plazen RPT-a. Ikusten duzuen bezala, ezkerraldean daude perfilik gabeko plazak, hor jartzen du pele bateko plazak, normalean perfilik gabeko plazak, mantendu dira, normalean gaztelaniazkoa zikloak mantendu direnez, pizkat aurten kopurua gehitu ditugu, 100 piku ziklo berri eskaini ditugu, eta horregatik pizka bat igo da gaztelaniazko pele bateko plazak, igo dira, baina ikusten duzuenez, pele bikoak gora egin du, eta gora egiten du pilo bat. Ikusten duzuen horbe, 2017an 1200 plaza genituen pelebikoak, eta aurtengo LPZ-tan 2000 piku pelebiko plazak atera dira lanbide heziketako ikastetxeetan. Hau ez da egiten dugun bakarra, hauek datu batzuk dira, baita ere lanbide heziketan bultzatzen ari gara euskara. Hor, proiektu piloto batzuk ditugu, ikastetxe batzuk gauzak egiten ari gara, ikastetxe batzuk bere kabuz ari dira bereaien ikaslegoa euskalduntzen, klaseak ematen dituzte, eta guk gure zuzendaritzatik ari gara hori bultzatzeko ere harremanak izaten ditugu hizkuntza politikakoekin, kultura sailarekin, eta baita ere aberekin. Helburua izango da, batez ere, ematen diren kurtso horietan,
ziurtagiri bat ematea. Normalean kurso horietara, euskarazko kurso horietara joaten diren ikasleak, normalean ez dira euskaldunak. Eta hori ere bultzatu nahi dugu. Euskaldun ez diren horientzat, kurtsoak emango ditugu, eta kurtso horietan, lortuko dute A1 edo A2 ziurtagiri bat bakarrik klaseara joatearekin bakarrik. Eta baita ere, ikastetxeekin bultzatzen ari gara, badakigu irakasle gehienak euskaldunak direla, naiz eta A ereduan eskaini ziklo batzuk, ditugu ikasle euskaldunak, eta harreman hori, praktiketan daudenean edo tailer batean daudenean, nahi duguna da ikasle eta irakasleen arteko harreman hori euskaraz posible baldin bada ere euskaraz izatea. Hau da pizka bat, justo planifikaziotik, Eusko Jaurlaritzatik egiten ari garen gauza batzuk, euskaren inguruan. Eskerrik asko, eta... Eskerrik asko López de Aberasturi jauna emandako datu interesgarri hauengatik. Aurkezpenarekin jarraitzeko, Ainitze Blanco Etxaleku Laneki Elkarteko presidenteari luzatuko diogu hitza. Ongi etorria eta eskerrak eman nahi dizkizuet Lanekiren izenean, Izkelan jardunaldira etorri zareten guztioi eta jardunaldian parte hartuko dezuen hizlariei. Izkelan jardunaldiaren 8. edizioa da urtengoa. Urtez urte, Izkelan gorputza hartzen ari da. Euskarazko lanbide heziketa indartsu baten seinale. Goierri eskolan gaudea aurten, Gipuzkoan. Mila esker, Jorge, zure eskola eskaintzagatik. Izkelan jardunaldirako. Iaz, Araban izan ginen, eta datorren urtean, Bizkaian ospatuko dugu Izkelan. Lanbide heziketan, euskaraz, bidea egiten ari gara. Aurtengo leloa, euskaratik euskarara, heziketatik lanbidera da. Euskaraz, bizi nahi dugunaren adierazle. Lanekiren helburua, lan mundua eta lanbide heziketa euskaraz izan dadin baliabideak ematea da. Hau dela eta, Izkelan jardunaldira ikastetxeen, lantokien, erakundeen eta elkarten esperientziak ekarri ditugu. Horretarako, lanbide heziketako irakasleak, hizkuntza normalkuntzan teknikariak, zuzendaritzetako kideak, dual arduradunak eta erakundeetako eta elkartetako ordezkariak bildu gara. Lanekik bere helburua eta lana aurrera eramateko talde handi batekin kontatzen du. Alde batetik elkartekideak ditugu. Ikaslan Gipuzkoa, ikaslan Araba, ikaslan Bizkaia eta Etel. Guztira, lanbide heziketako 90 ikastetxetik gora. Guztiak lanbide heziketako sailburuordetzaren babespean gaudelarik. Bestalde, hainbat laguntzaile ere baditugu. Eusko Jaurlaritzako hizkuntza eta politika saila, Gipuzkoa, Araba eta Bizkaiko foru aldundiak, Debagoiena eta Buruntzaldeako udaletxeak, Orona, Elai, Irizar eta Anpo enpresak, Irale zerbitzua, Berritzeguneak eta Teknika. Eta azkenik ere kolaboratzaileak baditugu. Ikastetxetako hizkuntza normalkuntza arduradun teknikariak eta nola ez, egunero klaseak euskaraz ematen dituzuen irakasleak. Eta babes eta laguntza guzti honekin 2023-2024 ikasturterako egitasmo eta konpromiso ugari ditugu. Euskarazko ikas materialak sortu. Euskarazko material digitalak sortu. Lanbide heziketako hiztegia osatu eta lanbide heziketa duala euskaraz bultzatu eta baliabideak sortu besteak beste.
Adierazi, jardunaldiko erronka ere badela denon artean ekarpenak konpartitzea. Horretarako, Twitterra erabili dezakegu, Izkelan Traola, Facebook, Instagram, edo eta bestelako sare sozialak. Eta bukatzeko esan, Izkelan jardunaldia emankorra izatea espero dugula. Helburu bat bada behintzat, gaur hemendik elkar aberastuta irtetea. Beraz, aprobetxatu dezagun denek aukera hau, euskara, lanbide heziketa eta lan mundua indartzeko. Eta gogoratu, euskaratik euskarara, heziketatik lanbidera. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri ere Ainitze eta eskerrik asko egiten duzuen lan guztiagatik. Hasi aurretik, ohar pare bat esan nahi dizkizuegu. Lehendabizikoa gogorarazi, bertaratze ziurtagiria jaso nahi duzuenok, harreran izango duzuela eta atsedenaldiaren ondoren jaso dezakezuela. Eskolatik ere aipatu digute, mesedez, eskola eremuaren barnean ezin dela erre, beraz, heziketa arau hau ere, denok errespeta dezagula, eta horrez gain, mugikorra mesedez, soinuri gabe izan dezagun. Eta eskerrak eman nahi dizkiogu ere, harreran ikusiko zenituzten, beste hainbat lekutan ere, hemen Goierri eskolako ikasleak laguntzen ari dira, beraz eskerrak administrazio eta finantzako lehen mailako ikaslei. Beraiek ere laguntza handia ematen ari direlako gaurkoan. Eta beno, gaurko aurkezpenak egin ditugu dagoeneko eta lehenengo atalarekin hasiko gara. Ainitzek aipatu ditu hainbat arlo, gaur jardunaldian jorratuko diren hainbat arlo, eta lehenengoarekin hasiko gara. Lanbide heziketako esperientzia eredugarriak asko dira, eta hauetako asko materialgintzarekin erlazionatutakoak dira. Euskarazko materialgintza sortu aipatu du Ainitzek, horren inguruan lanean jende asko ari da, eta horretarako gonbidatu egingo ditugu, gure lehen gonbidatuak izango dira materialgintza, euskarazko materialgintza sortzen ari diren irakasle batzuk. Zatozte mesedez, Xabier Astigarraga, Xabier Bastida eta Jone Etxaniz. Txalo bero bat beraientzat. Hementxe Jone, eta bi Xabierrak hementxe. Bueno, egunon, ongi etorri, lehendabizi. Eta zurekin hasiko naiz, Jone. Pixkat kokatu egingo gara, informatika eta komunikazio lanbide familiako irakaslea zara. Hoi ba, junin da, ezta? Lapurtu ingo izuet igual, bitartean. Bai? Ez da ere. Bai. Bai. Ui, ozen ingo dugu orduan. Ez, itxengo dugu momentu, bira, jazta, bueltatu beha. Bueno, Jone, urduri ez jarri, honekin. Eta zuzeneko kontu dira. Esan dut informatika eta komunikazio lanbide familiako irakaslea zarela, eta Zubiri Manteo ikastetxeko informatika arloko hainbat irakaslerekin batera, hasi duzue proiektu bat euskarazko materiala sortzekoa. Konta eguzu pixka bat, nola hasi duzue proiektu hau? Bai, proiektu hau sortu zen Zubiri Manteoko mintegian, informatikako mintegian. Ez dakit, zuri behitu... Beraie, bai, lasai. Sortu zen Zubiri Manteoko informatika mintegian, ikusi genuen bideotutorialak genituela irakaslek egindakoak, baino gaztelaniaz. Orduan, ikusi zen behar bat zegoela euskerako klasetan material hori erabilial izateko. Euskerazko taldetan ibiltzen ziren bideotutorialak gaztelaniazkoak. Orduan, mintegi buruak deitu zidan, ni momentu horretan R300 bat egiten ari nintzen iralen, eta deitu zidan da esan zidan, Jone, badugu proiektu bat hor bideratzen, aigea, eta ea ikusten duguzu egokia izan zaitezkela proiektu hori aurrea emateko, eta proiektu horrekin badugu aukera bat R200 bat eskatzeko. R300 ni egiten ari nintzena da euskaraz gehiago trebatzeko ikastaro bat. Eta gero genuen aukera proiektu honen bidez R200 bat eskatzeko. R200 da materialak euskara sortzeko iralek eskaintzen duen ikastaro bat. Orduan hau entzun da onartu nuen, eta hasi ginen pixka bat proiektu hau finkatzen. Orduan proiektu honetan hasi ginen pixka bat zan bideotutorialak egina zaudenak gaztelaniaz euskeraz lokutatzeko. Orduan, hasi ginen, lehenena egin genuna zen aplikazioa software libre bat begiratu, bideoak editatzeko baliozuna, aurkitu genuen bat, eta hor hasi ginen,
probak egin genitun, da ikusi genuen bideragarria zala, lokuta zitekela euskeraz. Orduan, hori eginda gero, Olatz mintegiburua eta ni, proiektua bideratzen hasi ginen, eta ikusi genuen, 3 pauso eman behartziela bideo horiek euskaraz lokutatzeko. Lehena zan, ahozko guztia transkribatu, hau da, testuan idatzi. Gero hori euskarara itzuli, eta gero lokutatu. Orduan zan, irale batean egiteko zan lan karga handia. Orduan, erabaki genuen, kanpoko enpresa bati ematea, transkripzio eta itzultze lan hori. Orduan, niri pasako zidaten, testu guztia, hotz guztia itzulita, euskaratuta, eta nik egin behar nuen lokutatu. Hor nau guztia egindakoan, bideragarri ikusten genuen, eta mintegian hasi ginen, bideotutorialak txukuntzen. Hau da, genituen denak elkartu, zerrenda bat egin genuen, eta lehentasuna jarri genion bideotutorial guztiei. Zaharkituta zaudenak kendu, eta egokienak hasieran jarri, eta gutxien erabiltzen zienak bukaeran. Eta honekin, proiektu hau dena idatzi, eta errelareuna eskau nuen, eta eman zidaten. Horrela sortu zen proiektu hau. Eta zer moduz gero zure lokutazio prozesu hori? Bueno, nahiko zaila da, errelareunen hor nabil, orduan hor dauket tutore bat niri esleituta, ez dakit prozesu dana, aplikazioa da Kdenlive, ez dakit ibili dezuen, bideo-editorea. Orduan, beak ditu pista desberdinak, motzean, orduan nik bideoa kargatzen detor, eta aukera ematen dit, pista batean sartzen diot irudiak. Beste pistan, soinua edo ahotsa, ahotsa gaztelaniaz da, orduan mute egiten dut, hau da, isildu. Gero beste pista berri bat, hor gehitzen ditut, kanpoko enpresak pasatzen dizkidan azpitituluak, euskerazkoak, eta orduan jadut bideoa, hau da, irudi guztia eta azpitituluak. Orduan, play ematen diotanean agertzen zait bideo guztia azpitituluekin, hau da, nik esan behar dudana. Eta kanal berri batean, nik mikro bat irikitzen dut, eta hor noa esaten, azpitituletan jartzen duna. Klaro, jun behartzea, kursoreakin bideoa nahi bada ariketa bat azaltzen, jun behartzea momentu berdin-berdinean zu lokutatzen, ezin dezu improvisatu. Orduan, eta gero iraleko irakaslea daukezu hor alboan, doinu hori ez, jota, ezi. Nahiko zaila da, hilabete eta bideo gutxi batzuk eta ez dizkiate oraindik onartu, Tutorial bat eman diguzu zuzenean hementxe? Hori, gutxi gora bera. Eta ikasleek dagoeneko baten bat ikusi dute? Ez, bakarrik ni dauzket. Esperientzia jakitegatik. Oso ondo, Jone, eskerrik asko, zure esperientzia konpartitzagatik. Eta hemen bi Xabierrak, orain zuekin joango gara, zuek Miguel Altuna ikastetxe integratuko irakasleak zarete mekanika arloan. Eta hemen atzean batean zehose agertuko da, baina kontaiguzue pixka bat, hidraulika bideoa, hemen dagoen proiektu hau, zer da? Zer egin duzue proiektu honetan zuek? Egunon. Gu kontura ginen sistema automatizatuetan ikusentzunezko materiala euskeraz falta zala. Eta gero gaina pandemia etorri zan eta klaseak online ematen genitun eta behar hori areagotu intzan. Orduen gure kasaka hasi ginen bideo bat sortzeko asmorrekin eta gero Xabierk esplikako gobeto nola xetasun gehiokin eta gure asmoe da bideoak sortzen jun pixkanaka eta irakaslentzako eta ikaslentzako eskuragarri ustea. Eta hon Xabierk esplikako pixka detaile gehiokin. Kaixo, egunon. Xabierk esan bezala eta Jonek ere esan duen bezala eta irakasle guztio jabetuko ginean gaztelerazko bideoa bat daudela, baina euskarakoak ezain beste. Eta zikloindustrialetan ere hori gabezi hori baseola jabetu ginean. Eta pixkat hidraulika aukeratu genuen zikloindustrialetan, lanbideziketako zikloindustrial gehienetan ematen den ezagutza badalako. Eta horren barruan hidraulika ere gai zabala da eta guk aukeratu genuen hasierako atala izango litzatekena multzo hidraulikoa.
eta horri heldu genion, eta hortan hasi ginen. Eta nola egin duzue, hau guztia zein izan da prozesua? Bai, prozesua. Bai, alde batetik jakin genuen lanekiko olatzen bitartez bideo ediziorako finantzazioa bazeola, eta bain hori jakinda, gu aurreko ikasturtean bolontrez jardun genuen hau martxan jartzen, eta laneki eta denada estudioekin elkarlanean jardun genuen. Denadak grabatu zuen, intzitun grabaketak. Bai, prozesu hortan, Xabik esan bezala, lehenengo olatzek lanekitik bideratu zigun esenez basegola finantzatzeko aukera bat, eta gu bere sozioan nola interes bat agertu genuen bideok euskaratzeko eta jarri ginen harremanetan elkartu ginen Denada estudioekin, ikusentzunezko enpresa. Eta gure lana izan zen batez ere, bideoaren gidoia zehaztia zein dan, ze irudia agertzea komeniko litzateken eta ze lokuzio jarri, eta ondoren Denadakoak etorri zen grabaketak egitera ikastetxean genuzkan materialarekin, eta baita ere, eta iruditzen zitzaigun gaina oso garrantzitsua zela enpresara jotea, kasu honetan joan ginen Danobat enpresara Elgoibarra, eta ikustia gaur eguneko makinetan hidraulika nola aplikatzen den. Lehen ez dut esan, bideo gehienak daude gazteleraz, eta hidraulikan kasuan gaina oso zaharkituak. Eta helburuetako garrantzitsuna zen euskaraz sortzea bideoak, baina bigarrena gaina gaur eguneko bideoak izatea eta gaur eguneko makinetan aplikazioak ikustia. Eta horrela izan zen prozesua, horren ostean Denadakoak egin zuten edizio lana, eta ondoren gure zuzenketak ze ikusten dugun ze jarri berko genuken, zer ez. Eta oain prozesu hortan egongo gineke, hau oraindik ez da bideo definitiboa, faltako litzateke esan dugun bezala Danobateko grabaketak, baina hortan ari eta jarraitzeko gogoekin. Aurrerantzean ere, halako gehiago egiteko asmotan, bazabiltzate ezta? Bai, asmoe da bideo gehiago sortzen jutea, eta igual beste teknologi batzutarea zabaltzea. Asmoa behintza bai, eta etorkizun batea begira, beste ikastetxetan lantalde gehiago animatzea eta espezializazio hontan dauden irakasleak inplikatzea nahiko genuke lantalde gehiago sortu eta bideo gehiago sortzen juteko. Bai, iruditzaigu lan egiteko modu egokia izan lehikela, gure kasuan gugu ez gara sartu iralen eta iralen bidez ez dugu egin. Egin duguna da, horrek urtean ikusi genuen biharra eta finantziazioa zegoela eta sartu ginen proiektu honetan. Eta urten ikastetxean saietu gara pixkat dedikazio bat eskatzen, zenoski dedikazio eskatzen du eta denbora eskatzen du. Baina iruditzaigu formatu egokia dela, irakasleen aldetik dauzkagun ezagutzekin gidoi bat jarri, gu ez gara jone bezain beste sartu bideoak eta editatzen eta Denadakoek egiten dute oso ondo, esango nuke, kalitate honean, eta ikusten dugu aurrea begira eta beste ikastetxetan zabaltzeko formula egokia izan lehikela, eta animatzen dugu jendia, hemendik alarazten dugu animatzen dugu jendia sartzea proiektu honetan, edo beste bideo batzuk ikusizko egokiak izan lehizkenak, eta gure asmo hori da, lehenengo egin dugu, egiten gabiltza, jarraitzea bideoekin, eta beste ikastetxeekin, oraindik ez dugu zabalkundea egiten dugunean, beste ikastetxeekin hartu harremanetan jarri, eta interesa daukatenak egon ezkeo, bideo gehiago elkarlanean sortzia, hori izango litzateke asmoa. Ziur elkarlan hori nolabait gauzatu daitekela eta olako ekitaldiek ere aukera hori ematen dutela, ezta? Eskerrik asko Irugoi zuen esperientzia partekatzeagatik eta batez ere euskarazko materialgintzan lan egiteagatik eta zuek esan duzen bezala dedikazioa eskatzen du honek ere eta eskerrak beste on aldetik ere. Mila esker Irukote. Eskerrik asko.
Interesgarria benetan egiten duzuen lan guztia, eta hurrengo atalera salto egin behar dugu. Jarraian, ikastetxetako hizkuntza normalkuntzari buruz arituko da Mikel Alberdi, Bidasoa lanbide heziketako ikastetxe integratuko irakaslea. Nahi duzunean. Non zaude? Aior. Hor daukaz. Kaixo egunon, ni Mikel Alberdi naiz, eta esan bezala, Bidasoa ikastetxetik nator. Eta bueno, aurkezpenean esan da, eraldaketa digitalaren inguruan jardungo naizela, bai, puntuetako bat hori izango da, baina hortaz gain, ikastetxean egin dian hainbat gauza, eta praktika on batzuk azalduko dizkizuet, bai. Eta, bueno, hitzaldi honetan, aurkibidetxo bat prestatuet, hontaz hitzen goet hitzaldi honetan zehar. Lehenik eta behin ingo izutena da, pixkat ikastetxearen testuingurua azaldu, bai, gu nundi gato zen, ikastetxean nundik kokatu pixkat, ikusteko gu nola funtzionatzen dugun. Ondoren, bikain ziurtagiriaren inguruan jardungo naiz, bai, guk eukidegun esperientzia, bikain ziurtagirian, eta zen izan da, gure prozesua, bai, batzuntzako baliagarra izan daitekelako. Ondoren, eraldaketa digitalaren inguruan itzen gode, guk azkenengo urte honetan egin dugun lana berritzegunetan eta baita ikastetxeetan. Eta azkenik, pildoratxo baten modu nahiko nizueke azaldu euskara kit txikia zer dan. Bai guk martxan dakan gauza bada ikastetxean eta nik uste baliagarra izan daitekela eta nahiko nizueke hori pixkat azaldu, bai modu motz batean. Esan bezala, Bidasoa ikastetxea Irunen kokatuta dago, Irun justu B Bidasoa edo Bidasoaldea eskualdean kokatzen den udalerria da. Justu Ipar Euskal Herriarekin da Nafarroarekin mugan. Eta, gutxi gora bera Irunen, 72.000 pertsona inguru bizi dira. Atzerritar kopurua, Iruneko atzerritar kopurua nahiko altua da, 1,2 ingurukoa da. Eta bertako euskararen egoera ez da guk nahiko genukena, ez da oso nahi esan. Ez dizuek ezurrik esango. Eta ikastetxetan normalen ikasleak, matrikulatzen dian ikasleak, normalian gehienguak irundarrak izaten dian oski, baina hortaz gain eskualdeko ikasleak ere matrikulatzen dira, ondoko herritakoak, Oiartzun edo Hondarribia besteak beste. Nafarroarekin mugan gaudenez ere Nafar desiente izaten ditugu, eta horrek egia esan euskararen maila igotzen digu. Eta baita ere azan bezala, atzerritar kopuru asko matrikulatzen da ikastetxean. Kokatzeko, bai guk eskaintzen ditugun gudazkeu erdi mailako, goi mailako eta espezialitateko kursak eskaintzen ditugu. Eta gure familiak ondoren gau edia, bai elektronika, elektrizitatea, zurgintza, mekanika, eta aurten lehen aldiz martxan jarri dugun instalatze eta mantentze laneko zikloa, bai. Zikloen arabera hizkuntza aukera ere ezberdina da, bai. 4 ziklo D ereduan ditugu, 3 ziklo A ereduan, eta 7 ziklo B+ ereduan. Eta kokatzeko gu 80 irakasle inguru gea ikastetxean, eta, esan berri, hantxe bukatu dira matrikula epeak, baina, gutxi gora bera, 400 ikasle, 400 zerbait ikasle izango ditugu ikastetxean, bai. Aben ja ikastetxea kokatuta eta zuek ikusteko gu nolakoak egan gutxora bera. Bikain ziurtagiriaren inguruan hitzein nahiko nizueke, da zein izan da gure esperientzia eta zein izan da prozesu hori. Lehenik eta behin, komentatu dut bikain, zer da bikain, ez? Ondorengo esaldia, behin horritik hartutako esaldi bada, ez? Eta irakurri dizuet. Bikain, Eusko Jaurlaritzak ematen duen ziurtagiri ofizial bada, publikoa eta doakoa. Esparru sozioekonomikoan euskararen presentziaren, erabileraren eta kudeaketaren normalizazio maila egiaztatzen eta aitortzen duen ziurtagiri bada. Orduan, hau ikusi da, eta gu ikastetxe publiko bat ginenez, eta izen emateako aukera genekan ikastetxe publiko bat ginelako.
Baina, bueno, hortaz gain, izena eman aurretik, bikainek eskatzen diguna da, hainbat baldintza betetzia. Lehenik eta behin, normala da, bezala, informazio biletara jutia, bigarren baldintza bazan, entitate edo ikastetxeko pertsona bat solaskide bezala izendatzia, hori izango da bikain eta ikastetxean arteko komunikazioan egingo duen pertsona. Ondoren, erakundeko pertsona bat gutxienez prestakuntza saioetan parte hartzia, izan daiteke solaskide bera edo beste pertsona bat, hori erakundeak kudeatzen du, gure kasuan bai solaski eta bai prestakuntza saioetan juntzana, ineu izan hizkuntzako normakuntzako arduraduna gintzelako, eta hala ikuste genulako. Eta azkenik, pertsona hori prestatu dana formakuntza saioetan, joan behar du beste erakunde bat ebaluatzea, prozesu hortan parte hartu behar du, bai. Eta guk, behin jau idana aztertuta ikusita zeintzuk zian baldintzak, zergatik eman genuen izena. Iruditzen zitzaigun, azkenengo urtetan ikastetxean indarra zehola eta aurrera pauso asko dintziala normalizazioaren ikuspuntutik. Da uste genuen, eta gogoak inginan, eta uste genuen egindako lan hori aitortzean egin da. Alde batetik aitortza hori edo ziurta hori lortzeko aukera hori eukitzea, guretzako bai oso baliagarra esan da, oso interesgarria esan da, eta gogoak inginan. Eta hortaz gain, bigarren motiboa da puntatzeko izan zen, ebaluatzaile talde batek zuri ebaluatzea eta txosten bat idaztea, guretzako hori interesgarria esan, atozen urtetan jarraitu genezakelako aurrera pausoak ematen, eta apia puntu izan zitekelako txosten hori, momentuko gora aztertuta gero. Eta, zuzendaritza taldekokin hitz egin ostean, guztio iruditzen egun oso ideia ona bertan parte hartzea. Eta orduan egin genuen izan zen, ikastetxeko urteko planian sartu genuen. Eta urteko planian sartu ostean, urteko plan bat klaustro baten onartu behar denez, irakasle guztiak honekin aurrera jutia erabaki genuen da, orduan ja prozesua martxan jarri genuen. Behin ja prozesua martxan jarrita, modu simple batean azalduko dizuet zer egin genuen gutxi gora bera, aldez aurretik eskatu ziguten, kasu honetan gure ikastetxearen, aurretxosten batean gure egoera aztertzea, dago aurretxosten dokumentu bat, eta zuk egin behar dezuna da, zure egoera gaurko egoera bertan idatzi. Ondoren, bikaineko dituek, bertan argi ez da ona edo zalantza daudena berrikusteko eskatzen dizuete, eta behin aldaketak egin da aurrera joan ginen horrekin, eta orduan, aurretxosten hori behin idatzita, talde ebaluatzailea hasten da bere prozesuarekin, lehenik eta behin aurretxosten hori aztertzen, eta ondoren ikastetxera etorri zian, eta ebaluatu gintuzten bi egunetan zehar, bi egun etorri zian, talde ebaluatzailea. Eta behin prozesu guztia amaituta, esan bezala txosten bat idatzi ziguten, gure egungo egoera aztertuz, eta hortaz gain ziurtagiria. Eta lortu genuen, azkenean ziurtagiria, Lortutako maila erdi maila izan zen, esan zigutenez erdi maila altua, urretik gertu ibili ginen, pena bat izan zen, baina, guztua gaude lortutako agiriarekin, ziarrezko ziurtagiri horrekin, horri ikusten dezuten argazkian, gure zuzendari hoia Alberto Arranz, estimo asko dela Albertoi, eta bilok ziurtaria jaso genuen egunean, eta hortaz gain, guretzako baitari izan da garrantzitsua, ze ikastetxetako barne dokumentu guztietan erabiltzen dugu goiburu bat, Eta egin deguna da, bikaineko ziurtagiriko logo hori, ziarrezko logo hori, goiburuan sartu dugu. Orduan dokumentu guztiak ikastetxekok, ikusten bikaineko ziurtagiri hori hor sartuak, eta orduan eta garrantzik gehiago ematen jo egin genuen nahi, bere garaian. Eta lehen urteko, 2022-2023 ikasturtean, iazko urtean, esan bezala, txosten bat jaso genuen, eta gure lehen urteko lana eta Euskarako batzordeko lana gehien bat izan da, txosten hori aztertzia eta zer hobetuak genitunak, identifikatzia eta aurrera pausoak ematen jarraitzia. Eta hori izan da gehien bat lehen urtean egin genuen lana, baina txostena jasota. Eta hori da, eduki dugun esperientzia bikainekin, eta ikastetxeren bat edo entitateen bat animatzen baldin bada parte hartzea, edo zoze behar balin bau, hemen gaude eta lazer asko gaudetu. Eta, urrengo puntua azalduka nahiko nukena da, eraldaketa digitala normalizazioaren ikuspuntutik. Pixka testu inguruan nahiko nizueke jarri, aldez aurretik.
Ulibarri programan sartuta gauden Gipuzkoako lanbide heziketako ikastetxe guztiak aldian behin berritzegunetan biltzea, bai kasu honetan Lasarteko G06 berritzegunean, Lasarteko berritzegunean. Iaz, tamen batzuk ikusten ditut ezagunak, benerekin bileta eta horretzen dianak. Iaz, 22-23 ikasturtean, lau mintegi bilera ingenitun. Eta mintegi bilera horietan, gure kezketako bat edo kezka bat azaldu zana zen, uste genuen eraldaketa digitala hemen zehola, ja bazetorrela, eta euskararen normalizazioaren ikuspuntutik uste genuen garrantzitsua zala eskua sartzia edo bentsat hori lantzia, ez? Eta orduan, mintegi horietako lanetako bat izan da, bi dokumentu hartuta alde batetik lanbide heziketako euskal plana eta beste dokumentu bat, izena zuna euskararen ingurune digitala bi dokumentu horiek hartuta, aber zer egitea genekan, aber zer ekintza planteatzea genezkan, hor muturra sartzeko eta euskararen presentzia eta garrantzia bermatzeko, bai. Eta, egin genituen urratsak izan zian, aldez lehenik eta behin, mintegi horietan ikastetxeak taldetan banatu ginen, bai? Lehenengo taldea, bigarren taldea, hirugarren taldea, laugarren taldea. Ikastetxearen arabera, talde bakoitzak talde baten ginen, bai? Ondoren, bi dokumentu horiek aztertu eta gero, taldeka ekintza batzuk, edo ekarpenak egin genituen taldean barruan. Eta ondoren, behin ekarpen horiek eginda talde barruan, beste mintegiko kide guztiei ekarpen horiek zabaldu genizkien. Eta orduan hori izan da, egin dugun lana, azkenengo urteetan, eta espero dut, datozen urteetan ere jarraituko dugula honekin, bai. Iruditzen zait garrantzitsua dela. Eta, atea genitun, bilera edo mintegi saio horietatik atea genitun lau ardatz edo lau puntu, eta puntu horien barruan egin genituna zen, hainbat ekintza adostu edo hainbat ekintza jarri nun guk gero gure ikastetxetan guretzako ikastetxetan aurrera mateko balio izatea zekana. Eta hor da kasua, adibidez, ez ditut danak irakurriko, ez dela aspertuko zazte, baina batzuk irakurriko izkizuet, adibidez, ikastetxearen webgunea, sare sozialak eta harremaneteko tresna digitalen barruan, adibidez, ekintza bat izan daiteke, etorri berrientzat, eta langile guztientzat, Google site bat sortzia adibidez, informazio orokorrarekin, ze guretzako gauza asko denbora alimagoaz ikastetxean, da ulertzen lema dugu zendan funtzionamendua guretzako gauza batzu pixkat ohikoak dira, baina etorri berri bat tentzako zer da Ulibarri, zer da laneki jakin, zer da jakin, zer da gauza asko galduta dabil, orduan pentsatu genuen izan zitekeela aukera bat. Beste bat, izan daiteke, beste ekintza izan zitekeen, hezkuntza normalakuntzako batzordeak, sare sozialetan egiten dien txioak edo komentarioak edo idatziak, noizean behin berrikustea, zuzentasuna berrikustea. Webgunearen bertsio lehenetxia euskeraz izatea, jartzen dugunean ikastetxeko webgunea, aurrenengo horria euskerako izatea. .eus domeinua izatea, handu adin bada. Orduan, ikusten dezuten bezala, ardatz ezberdinen barruan jarri genitun, atea genitun hainbat ekintza, eta gero ekintza horiek, ustez, ikastetxetara eraman daitezke. Adibidez, funtzionamendu sistema operatibo, programa eta aplikazio informatikoaken barruan, baita ere oso interesgarri iruditu zitzaigun, iaz izkelana etorri izan azaltzea Telegrameko, ez dakitiko atzerazten, Telegrameko komunikazioko bateko izulketa sistema Telegramek ematezun aukera, oso interesgarri iruditu zitzaigun, eta hori ekintza hori jarri genuen, hezkuntzak ematen dizkigun aplikatiboak euskeraz izatea o euskeraz albalin bada lehenestea, orduan ikusten zuen bezala, ekintza desberdinak jarri zian, eta ez ditutu dana jarri, ez dela menogongoineko izozua, Eta guk egin deguna da urten da, hor landu genitun hainbat ekintza gure ikastetxera eraman, Eta gure ikastetxean adibidez, ekintza hauek martxan daude da martxan ditugu, adibidez, sare sozialetan euskararen presentzia lehenestea eta bermatzea, guk egiten ditugun txioak edo bizkuntzetan dira edo euskara hutsean dira. Ingurune digitalean euskararen presentzia bermatzea. Formakuntza digitalak euskaraz egitea. Hau da, eraldaketa digitaleko taldeak egiten dituen formakuntza saio guztiak euskaraz dira, euskara hutsean dira eta euskaraz izango dira hori bermatu dakau. Eta eraldi taldeak bere plan estrategikoan erala jasoa daka.
talde euskaldunetan gutxienez baliabide informatikoak ere euskaraz izatea, hori ere garrantzitsu iruditzen zaigu. Eta, bueno, eta azkenik erakutsi nahi zuen baita ere beste ekintza bat, no kontatu izure irakasle berrientzat Google saita, horrik izan. Bueno, guko entxe, ordo. Bueno, hau prestatu berri daka, guantxe, hendikan pixkat piloto moduan dago, baina, bueno, prestatu dugu Google site bat, eta hemen dago, horri nagusia dago, eta hemen dago, hainbat puntu, Ulibarri programa, Lanekin jakin bai, Irale, igual gauza batzuk guretzako oso ikuak dira, da oso evidenteak dira, baina etorri berri bat askotan galduta dagote da, orduan, site hau hemen daka nahi du momentuan ikusteko, adibidez, Ulibarri programa, zer da Ulibarri programa, eta hemen azalpen batzu daude, eta azalpen batzuk dazke. Bidasoko ekitaldia, ze ekitaldi mota egin dira ikastetxean euskararekin zer ikusia dakaena, euskararen eguna, euskaraldia, korrikan parte hartu dugu, horrelako gauza oinarrizkoak site batean jasotzea da. Nik uste datozen urtetan jarraituko degula hau osatzen eta martxan jartzen. Eta azkenik, bukatzeko, pildoratxo moduan, nahiko nizueke euskaraki txikia azaldu, praktika hon bat bezala, ez? Bueno, zer da euskaraki txikia? Euskaraki txikia da euskararekin harremanik ez duten ikasleentzat sortutako kit bat da oinarrizko itzulpenekin. Ikastetxeko dokumentu batzuk euskara hutsean daude. Adibidez, egutegia, ordutegiak, guk hori bakarrik handakau euskeraz, ez dago gaztelaniaz, ez dago aukerarik gaztelaniaz ikusteko orduan, eta errotulazio batzuk ere ikastetxearen barruan, gelak edo mutien komunak, edo nesken komunak, edo horrelako errotulazioak ere euskara hutsean daude. Orduan, oinarrizko gauza horiek batzuk ez dakite guretzako jakina dira baina batzuk ez dakite. Orduan, prestatu genuen kit txiki bat itzulpen horiekin. Eta, bueno, egiten deguna da, ikasturtea haste geanean, tutorek azaltzen di ikaslei kit badagola oinarrizko itzulpen horiekin, eta kit horien berri daka. Eta kita oso sinplia da, gaina ikastetxeko web horrian jarrita dakau. Darrikitzen. Bueno, ez dela kitarria bakatu zuten. Ikustezu, kita zertan datzan, badibidez, esan dako egutegiaren egunak hilabeteak euskara hutsean daude, azalpen, traduzio basiko batzuk, itzulpen basiko batzuk. Esan dako, errotulazioak ere, errotulazioak ere batzuk ere euskaraz daude, sarrerak, irterak, areto nagusian, esken mutien komunak, horrelako itzulpenak, kit txiki hontan jasota dazkau. Eta horren bermatzen dugu, ikastetxearen paisaia, aldik eta euskaldunen nahi izatea. Eta, bueno, eta honekin amaitzutzen mazet. Norkeztena. Ezkerra asko. Eskerrik asko, Mikel, Bidasoa Lanbide Heziketa ikastetxeko informazio hau guztia ekartzeagatik. Kit hori oso interesgarria iruditu zait, segurazki erabilgarria guztiontzat beste hainbat kasutan ere. Hemen gauden guztiok badakigu ez da hizkuntza heziketaren parte dela, eta zalantzarik ez dugu horretan, eta euskara heziketaren parte izatea nahi dugula, eta horrexetan ari zarete guztiok lanean. Eta jarraian bideo bat ikusiko dugu. Bideo horretan, euskara heziketaren parte izateak duen garrantzia ikusiko dugu. Ez dakit prest dagoen bideoa dagoeneko, hortxe ari da gure informatika teknikaria, uste dut oraindik ez dagoela prest. Beraz, jarraian ikusiko dugu aipatutako bideo hori, prestatzen dugun bitartean, esan bezala euskarak heziketan duen garrantzia hori erakutsiko digu, jarraian ikusiko dugun bideoak. Araban, 2023an, egitasmo berri bat hasi genuen, lukuak izenekoa. Esparrua, nagusia, lanabeza, lanabez, eta horretan, bai ikusi genuela nolabaiteko gabezia bat, ezta? Lehenengo sektoreak eskaintzen dituen hainbat zerbitzu oraindik ere, tratatu gabe edo landu gabe zeudela. Eta horretarako sortu genuen lukuak.
lehenengo sektorearekin erlazioa zeukaten hainbat eta hainbat zerbitzu eta hainbat ekoizpen, hoiei guztiei arreta berezia ezartzea. Gurean, Arabar Errioxak ardo marabillosoak eta oso onak eskaintzen ditu, baina espaldin badaukagu inor hoiek tratatu, hoiek zerbitzatu egiten dituztenak, ez doaz inora. Nolabaiteko balio erantzia galtzen dute. Euskararekin berdin gertatzen da. Horrexegatik hain da garrantzitsua, lukuaken euskara eta zerbitzu ona eskaintzea. Horretarako prezioki oso estimatua da, dan heziketak benek sektoreari keinu egitea, batipat zerbitzuen bitartez eta nola ez gure ostalaritzaren bitartez. Orokorki izango nuke 15 lankide gaudela, gutako 6 euskalduna gara, euskaraz hitz egiten dugu gure artean. Euskararekin lortzen duguna da gure harremanak pixkat finkotu, pixkat ornitu, euskara kontsideratzen dugulako zerbait gurea da. Euskaldun bezero asko ditugu, eta euskalduna etortzen direnean eta euskaraz egiten dutenean, guk saiatzen gara ere euskaraz erantzuten. Esaten ari ginen bezala euskara oso garrantzitsua dela guretzako, gaudelako, Euskal Herrian gaudelako, baino hizkuntzak berez dira derrigorrezkoak. Eta gure lanean harremanak dira denak, harremanak eta informazioa bi aldetatik, gure bezaroaren aldetik eta gure aldetik bezaroaren gana, ez? Orduan, beti aurkitu behar dugu hizkuntza bat aproposa gure bezaroak komodoen sentitzeko. Askotan euskaraz hitz egin nahi baldin badute, horrela egingo dugu. Eta esan dudan bezala, gutako hiruk, hemen jantokian lan egiten dugunak euskalduna gara. Eta orduan, baldin badakigu gure bezero batek euskaraz hitz egin nahi duela edo hitz egiten duela normalean, gure aldaketak egiten ditugu, gure rangoa esaten den bezala, rangoak fleksibleak egiten ditugu. Askotan ere, gutako norbaiteke frantsesa hitz egiten du, eta bezero frantsesa datozenean edo ingelesa, gure artean konpontzen gara. Fleksible da hori izan behar dugu. Orain dela 2 urte, hasi nintzen Gamarrako sukaldaritza eskolan, sukaldaritza eta gastronomia ikasten, euskaraz. Zorionez, niretzako, hasi nintzenean, sukaldaritza euskaraz, nire euskara, ala zen, egia esan da. Eta 2 urte igaro ditut euskara ikasten, sukaldaritza arloan, eta oso pozik nago orain. Euskara asko ikasi dut, egia esan da, orain B2 tituloa badaukat euskararena, eta hori da, inda berriz, egunero, euskara ikasten, sukaldaritza arloan, baina oso pozik. Eta gainera dualarekin, orain lan ederra daukat, hemen, Oianume Sagardotegian, nik hemen egin dut duala, eta zalantzarik gabe nire gomendazioa izango litzateke duala egiten baldin baduzue euskaraz egitea. Nik hasi nintzenean nire euskara zen oso traketsa esan da, baina ikasketak horretarako dira, ikasteko. Eta etorri nintzen, eta esanen, nik euskaraz egingo dut. Eta egunero, lan nire euskararekin, nire lankideekin, pizkanaka, asko hobeto egin dut, eta gainera, hizkuntza geldetik, hizkuntza bat, badaukazu, eta gero gehiago ikasi egin dezakezu beste arlo batzuetan euskaraz baita, eta hori beste lanpostuetan segure puntu bat zure favoraz izango da. Ointxe bertan, sukaldaritzeko goi maila ikasten dago, baina lehen urtean erdi mailan egon nintzen. Aurten otsailean 3 aste egon nintzen Debost jatetxean. Ni etxean euskaraz hitz egin dut beti, gaztelaniaz ere badakit eta ingelesa pixka. Balioa dauka, eta gero eta hizkuntza gehiago dakizkizu asko hobeto eta errazagoa izango zaizu lan mundura ateratzea. Bai, oso gustura sentitu naiz. Euskara nire ama hizkuntza da, orduan, norbaitekin euskaraz hitz egitea laguntzen du, eta ez dakit, gustatu zait. Euskaraz, egin nuen hori bilingüe zela, eta ia dena, igual asignatura bat kenduta dena euskaraz.
Praktiketan, nik ez nuen euskaz egin, ze justokiak ez egiten euskeraz, baina egia da, gero bezerekin eta etortzen zinean euskaz hitz egitera, ni beraiekin euskaraz hitz egiten nuen, eta oso ondo. Lan munduan, nire azken lanean, herri batean zegoen lan hau, eta bertan euskarazko hitz egiten zen, eta kontuan hartu zuten euskara jakitea, eta gradua erdi maila euskaz egitea izatea. Ondo dakit euskara eta erdera, eta gero pizkatxo bat ingelesa. Hemen egon da, ikasi dut euskaraz, pentsatzen dudalako euskaraz egitea azkenan lan munduan bide gehiago irikiko dizkidalako. Orain esan dudan bezala, azkenengo lanean, herri batean zegoenez eta bertan euskarazko egiten zenez, euskara azkenan kontuan hartu zen, hartu zidaten horregatik. Baseroekin eta gero gainera, ez dela normala ez denez, baseroa etortzen denean eta zuk euskaraz hitz egiten badiozu, dela hartzen du kontuan eta gero bueltatzen da zerbitzu nahi izan duelako. Euskara jakinda, esaten diot, apuntatzeko goi mailako ziklo euskara bat egitea, ze ez da berarentzako esfortzu bat eta gero lan munduan normalean kontuan hartzen da. Zuen ikastetxean ikasleek euskaraz ikasi badute, zikloa bukatzean eman euskaraz ziurtagiriak. B1 ziurtagiria dagokie, erdi mailako zikloaren erdia euskaraz eginda. B2 ziurtagiria dagokie, goi mailako zikloaren erdia euskaraz eginda. Lanbide heziketa duala euskaraz ziurtagiria dagokie, lanbide heziketa dual orokorrean edo intentsiboan instruktore euskalduna izan badu ikasleak. Euskaraz ziurtagiriak nola eskuratu jakin nahi baduzue, joan zaitezte lhdualaeuskaraz.eus web atarira, ikastetxea naiz atalera, eta bertan 3 bideo dituzue argibideekin. Argi dago beraz, euskaraz egin eta euskaraz ikasteak balioa duela, ezta? Bideoaren bukaeran ikusi duzue beste bideo batzuetarako loturak ere hortxe zeuden, eta bideoak aipatu duen bezalaxe, lhdualaeuskaraz.eus web atarian ikastetxe atalean dituzue bideo tutorial horiek, bai? Eta hezkuntzako aplikatibotik ziurtagiria deskargatzeko ere prozesu osoa bertan agertzen da bideo tutorial horietako batean. Eta informazio gehiago beharko bazenute honen inguruan, lanekirekin harremanetan jarri eta beraiek azalduko dizuete dena. Eta jarraitu egingo dugu, beste solaskide batzuk ere gurean baditugu, eta hauek euskaraz ikasten ari diren pertsonak izango dira. Eta gainera ez dira nolanahiari virtualki egitea erabaki dute. Beraz, 2 ikasle izango ditugu gurekin, Manech Saralegi eta Izaro Izagirre, eta beste 2 irakasle, Mikel Arizkorreta eta Jon Otegi, nahi duzuenean. Egun on, zuei ere? Hasi egingo gara ikasleekin, bai? Nola edo ze erronka izan zen virtualki euskaraz ikasteko erabaki hau hartzea edo? Ni betianik euskaraz ikasten dut, eta pentsatu nun ere unibertsitateko maila edo enitzela unibertsitatean ikusten, eta orduan erabaki nun lehen urten goi maila betitia eta urten bai beste goi maila beti hemen. Lehen urten nun fabrikazio mekanikoko diseinuko goi maila, eta baina mekatrenikako atalean. Eta erabaki ginen diseinuko azken erronkan, gure erronkak ikustea realideko bertueleko gelan, hemen Goierri eskolan dauna, eta esperientzi puro izan zen. Bai, erabakiarekin pozik orduan. Bai, esperientzia berrekin oso ongi. Ez dakitzuk Izaro zerbait gehitu duzun? Nire kasuan, 2. goi maila da ikasten detena baita, euskeraz. Batxillergo teknologikoa inun, baina gero beste alor batetik estetika eta pelukeria mundua junintzan.
Eta, bueno, gaur 27 urte ditutela, erabaki nuen industria ingurun beste goi mailako heziketa ziklo bat egitea. Eta, bueno, gure kasun baita, realitate virtualeko gela junginan kurso bukaerako erronkan ingurun, baina fabrikazion fabrikazion goi mailatik desberdinduko nukena izango zen, gure kasun diseinua fabrikatu aurretik aldaketak eta egin ahal izateko eta ikusteko diseinua ondo indazeola, realitate virtuala garrantzitsua izan zen, aldaketa horiekin ahal izateko, gero fabrikazion aldan eta arazo gutxina eukitzeko. Eta euskaraz erabakitze hori oso argi izan zenuen zuk ere izaro hasieratik euskaraz ikasi nahi zenuela. Lehen ikusi dugu hemen erabaki hori ere hartu zutela, ez, bideoko hainbat. Bai, nire kasun baita ama hizkuntza euskera da, orduan beti izan da euskera ikasteko, lagunekin egoteko, familiekin egoteko lehen hizkuntza. Oso ondo. Irakasle bezala, zer esan dezakezu ze aldaketa eskatzen ditu diseinutik gela virtualeko kontu honek guztiak? Bueno, ni Mikel naiz, diseinuko irakaslea, eta bai gela berri honekin hasi ginen lan, edo teknologi berri honekin, bai suposo zigula guri txip aldaketa txop bat eki. Azkenen hor ikusten dituzen hori da gure gela virtuala, eta diseinuko horrea pasatu horretik, azkenen lanketa estra bat eskatzen dugu. Baina arte egin duna zen CAD softwareetan marraztu, badidez SolidWorks, Solid Edge edo 3D Experience, eta hor gelditzen ginen, hau da ikusten genituen gure diseinok ordenadoreen pantaila baten. Eta ondo zeon, eta baina arte funtzionatu du. Baina gela hau jarri gendun momentun, bai aldaketa txori egin deula, eta lortu deuna izan da ordenadorez diseinatutako makina horiek mundu virtualea pasatzea. Eta azkenen, beta aurreko eta ekipoie jarrita, gai gela hortan sartu, eta makina aurrez aurre eukiko genu bezala, behakin interaktuatu eta holako gauzatxo gehiago. Ez dakit Jon zeo gehiago gehitu nahiko zenuken, erronka dirudi honek guztiak ere, ez da? Zuentzat, ikaslentzat, denentzat. Ni Jon Otegi naiz, ni baita ere Goierri eskolako irakaslea naiz, ingenitzan doktorea eta ingenitzan ere klase ematen. Mixa pixkat desberdinagoa dakat, igual nau lanbide heziketan zuzen erlazionatuta, edo lanbide heziketatik kanpo ere beste alor batzuk ere ikutzen ditu, zentzu baten ikerketa dagokionak. Horren esan bezala, bai zentzu handi baten erronka suposatzen du ikasleen ikuspegitik, ze teknologia berria da, eta ziurren ez daude ditu, eta holako baliabide batzuk izatea, eta gutzako ere, ze guretzako ere berria da, orduan hor sartzen da, eduki horren sorrera, eduki horren kudeaketa, baina nik uste dut eskola mailan nahiko ondo eramaten ari gehala, hori dana kudeatzea eta aldi beren ikaslei ere aukera ematea, holako geletan sartzea. Eta zuek nola sentitu zarete hor sartzen edo nolakoa izan da esperientzia hori? Gure kasu meintzat erronka azaldu zigunean zein izango zen, haseretik esan ziguen, gure azkeneko proiektu gorriko ziko nitula, eta gutzako izan zen postazun bat edo plus bat, lan hauek itxiko, zeke azkenen, behak esan duen, Mikelek esan duna, ez da ordenaren pantean ikustezula zukindakoa. Ikustezu benetan, bat eskalan, zuk aldezu ikutxu gutxi gura bera zukindakoa, ez da fabrikatuta azgo bezala, baina azkenen beste ikuspuntu batetik, arrotasun puntu bat edo ilusio pixkat iezu hor ikustea zuk diseinatutakoa. Izaro? Gure kasun, metalera ikuntzan jarri ziguten erronka bezala izan zen rokodromo bat diseinatzea eta fabrikatzea. Orduan, guri lehen esan duten bezala lagundu zigun talde ezberdinetan banatu ginen rokodromoan inklinazioan arabera, orduan, denak genitun pauta batzuk segi beharra, baina lagundu zigun gela virtualak ikustea, fabrikazioa pasa aurretik denak betetzen eginala jarritako dimensiok, jarritako arau horiek, gero fabrikazioan alik eta akats gutxien eoteko eta lan azkarrena ejekutatzeko. Hone guztiak esan dugu lana suposatu du, egokitzapen bat, bai zuen aldetik, irakasle aldetik, egiturak eta bar, ze baloreazio egiten duzue honekiko? Nik uste balorazioa positiboa dela. Egi da, lanketa estra bat eskatu do,
Baina nire ustez emaitzak ikusita, bai plus bat ematen diola, bai guri irakasle bezala eta ikasle bezala ere nire ustez bai, haiek esango dute hobeto, baina bai, azkenen Manexek esan duen bezala, pantalla baten aurren zerbait ikusi edo, zuzenen makina aurren ondon jarri eta makina eskala erreal baten, movimentu errealakin, hori ikustek, netzako plus handi bat ematen du. Eta aparte, lortu daikeuna da, guk hemen eskolan ez dauzkegun baliabidek, hor sartzea, adibidez zela Lamborghini baten motor bat guk ez daukeu. Baina gai izango, hori marraztu ezkeo, gai izango gineke gela baten sartzeko, eta erdin Lamborghini baten motor bat euki, bere mantenuko operazio guzti ikusi, tripak ikusi, eta hori virtualki ez baldin bada, oentxe baliabidek ez daukeu bintzet hor dako. Bai, nik, zer asko denuke gehituko, hor bai esatea, teknologiak eta gelak eskaintzen digun aukera oso anitza dela, hemen ikusi dituen adibidek, gehien bat fabrikazioa bideratu daudela, diseinua behintzat, baina hortik kanpo ere aplikazio asko ditun teknologia bada, duela, Mikel Dabiok badaramagu denbora pixkat gai hauekin, eta esan nik uste azpimarragarria dela, Europa mailan referente izan daitezken herrialdeetan ere, horrelako teknologiak nola erabiltzen dituzten ikusten egon gea, eta komentatu dieunen, ikasekin zer egiten deun, behaiek ere harrituta gelditzen dira, esan ez, ostras, badakazute hor, nolabait esan da, potentzial asko, alorde ezberdinetatik, gaiak beste perspektibatetik begiratzeko, ez? Eta bukatu nahiko nuke, hor bideoan ere ikusten da, gure kasun hemen baiarako enpresaken ere harremanetan jarri gea, eta pixka teknologia berai ere luzatu dieu, eta lortu deuna izan da, hanpoko balbula bat, balbula erreal bat, hau da metro asko dituen balbula, ez da izan metrokoa zen, kasu honetan 3 metro altu. Kasi 4 metroko balbula bat gelan sartzea, eta behaiei ere ikustaraztea, teknologia honek balio dezakela, bai beraien prozesuetarako, eta baita beraien produktu edo beraien gailuak ikasleetara bideratzeko, ez? Orduan, hoxe izango dezake bizkat gure balorazioa. Eskerrik asko etorkizunera begira, imaginatzen dugu honetan jarraitzeko asmoa izango duzuela, bai, ezta? Hala, espero. Hala, espero. Eta zuek ere animatuko zinatekete horrelako beste esperientzia bat bizitzera. Bai. Oso ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko zuen. Zuen ekarpenagatik. Ze gauza berezi eta ederrak ezagutzeko aukera daukagun, ez da, gaurkoan. Jarraituko dugu, beste hizlari bat izango dugu jarraian, eta honek automatismoei buruz hitz egingo dugu. Joseba Zabala, etor zaitez gure gana, eta zuk ahots bidezko automatismoak nola egiten dituzun kontatuko diguzu, ez da? Hortik arituko gara pixka bat. Egun on zuri ere, Miguel Altuna Lanbide Heziketako ikastetxe integratuan aritzen zara zu ere, ez da? Bai, ni Miguel Altuna nator, baina proiektu hau izatez beste ikastetxe batekin batera egin dugu, Tolosaldeakin batera, eta da Lanbide Heziketako sailburu ordetzako proiektu bat. Aha, eta zer da proiektua, nola abiatu zineten edo nondik? Ikastetxeak daukan estrategiari jarraituaz, lehen Mikel Alberdi komentatu du eraldaketa digitala, digitalizazioa eta eraldaketa digitalaren arteko desberdintasun bezala ikusten dugu, eraldaketa digitalak ematen diola pertsonari ero konektibidadea dela eta laguntza ematen diola. Digitalizazioa aspalditi daukagu, ofimatikako erramintak eta hor daude aspalditik, lagundu ziguten bere garaian genuzkan liburu guztiak leku txikian gordeten, baina eraldaketa digital honen bitartez internetera konexioaren bitartez eta laguntzen digute eguneroko lanetan. Eta guk nahi genuna zan pixka bat helburu bezala industriara ekartzea dauden baliabide bideragarri horiek. Aipatu duzu Tolosaldeko ikastetxearekin batera egin duzuela, ezta? Eta proiektuaren izena ahots antzemate proiektua da.
Zein da proiektu honen helburua, zehazki? Bueno, helburua alde batetik, esan dudana, izango litzateke ekartzea dauden teknologiak industriara, eta beste alde batetik proiektuaren helburua izango litzateke behar bereziak dauzkan pertsonei laguntzea industria eremuan. Oso ondo, eta nola egin duzue proiektu hau? Teknologikokin nola sortu duzue? Bueno, proiektua banatu genuen bi zatitan. Alde batetik egin genuen kontrolatzailetik makinarako bidea, hau da, testuaren arabera, automatismoak lan konkretu batzuk egitea. Baina, klaro, testu bihurtzeko behar da lenguaia naturalaren prozesamendua, eta horretarako inteligentzia artifizial erramientak erabili behar ziren, orduan informatikariaren papera izan duena, rola izan duena, Tolosaldeko informatikariak, hartu zuen beste zatia, zela lenguaiaren prozesamendu hori garatzea, gero kontroladoretaraino heltzeko. Esan nahi nuen, akaso interesgarria izan daitekela zuzenean ikustea momentu honetan, zer iruditzen zaizu, agian azaltzen ari zaren guzti hori ere ikusita, erraztu egingo liguke. Adibide txiki bat. Bai, hori da, txikitsua da, baina agian lagun diezan. Eskubira. Ezkerrera. Atzera. Eskubira. Ezkerrera. Aurrera. Atzera. Horrela ikusten denez, badauzka bere historiak eta hobekuntza beharrak. Hasi ginen, etxean batzuk izango ditugun Alexa eta horrelako bat probatuaz, eta berarekin makinak mugitu genitzazken, ez? Eta lortu genuen, nahiko azkar gainera lortu genuen, baina egia da, erderaz, gazteleraz bakarrik erabili genezakela, eta oso itxia zela. Orduan, jo genuen inteligentzia artifizialeko erramientak eta erabiltzela beste modu baten, eta egin genuena zen Googleeko speech recognition sistema erabiliaz, eta Python kodigo batekin, lortzen genuen, azkenean, hizkuntzaz guk esaten genuena testu bihurtzea. Eta gero, testua geneukala, konektaketa egin kontroladorearekin, eta kontroladoretik konturatu ginen, hor guk nahi genuen baita ere helburu bezala zen produkto bezala izatea. Produkto bat simplea, alik eta simpleena, eta orduan arazoa zegoan internetera konektatuta egon behar zinela. Googleeko erramientak erabiltzeko, internetera konektatuta egon behar zinen. Orduan, hobekuntza bezala proposatu genuen, alegindu ginen, ea guk geuk, gure inteligentzia artifiziala landuaz, erakutziaz makinari, ea kapaz ginen makinaraino agindu horiek bideratzeko. Lortu genuen, egin genituen horrelako lanketa batzuk, adibide batzuk, baina badauka bere desabantaila ere, ze azkenean egin behar prozesu bakoitzerako, adibide bakoitzerako erakutzen behar diozun makinari. Hori Googleek nahiko landuta dauka. Eta, baina, badago hor bide bat, eta bide horretan lortu daitezke gauza hobeak. Eta bertan lanean jarraitzeko asmoa duzue, esan nahi dut, bai. Bai, badaukagu asmoa, baina,
egia esan, iraia eta... Komplikatuak izaten dira. Nahiko komplikatu izaten dira. Bai, ikasturte hasierak, ezta? Irakaskuntzan bentzet. Bai, eta hau guztia instalazio industriara bideratzeko bateragarritasun hori nola ikusten duzue? Ez da erraza. Egia esan, edozein kontrolatzailera heltzen bazara, edozein makinetan jarri dezakezu martxan. Bai, inkluso robotetan eta edozein makina konplexutan ere, bai. Daukan arazorik handiena izango litzateke arautegia. Makinen arautegia segurtasunagatik ez litzateke erabilgarria momentu honetan. Bueno, baina segurtasun arautegi hori ez da finkoa, malgua da. Ni ikasten egon nintzenetik onera egin ditu pauso batzuk arautegi horrek, lehen arauak gauza batzutan modu batekoak zirenak, gaur egun beste modu batekoak dira. Orduan, etorkizun batean, nik ikusten dut aukera, agian ez kritiko diren ekintzetan, adibidez emergentziatako kasutan, baina martxa ematekotan, erakutsi dazu grafika hau, horrelako gauzetarako posible dela, eta nik uste, nire hori da, hemendik gutxira industrian ikusiko ditugula. Beste arazo bat ez dutuna komentatu izan zen zaratarena. Ambiente eremu industrialetan zarata handia egoten da, bai. Beraz, Pythoneko kodigo horretan ere, hizkuntza ulertzeaz gain, zarata ere kendun behar, filtratu egin behar zen. Lortu genuen, eta nahiko ondo funtzionatzen du, mikrofono batekin, hobeto, oraindik. Mikrofono lan gertu daukagu mikrofono batekin hobeto, baina ondo funtzionatzen dula. Oso ondo, Joseba. Eskerrik asko, esperientzia hau ere gurekin partegatzeagatik, eta jarraitu egingo dugu. Zerbait gehiago gehitu nahi duzu, Joseba? Ez. Komentatuko nuke, euskarari dagokionez, azkenean, eraldaketa digital honetan dauzkagun herramientak, komeni dela euskarak tren hori ez galtzea, eta horrelako herramientetan ere egin dezakegula nahikotxo. Guk, geuk, Irun artean, hau egin bagenu, ez dela gauza ikaragarria, baina dauden ikertzaileekin eta pixka landuta gauza asko egin daitezkeela industrian ere. Euskara normaltasun baten tegietan eta erabiltzeko. Ez ezagun tren hori galdu, ezta? Zuk esan duzun bezala. Tren hori hartu behar dugula denok. Tren hori ezin dugu galdu. Oso ondo. Eskerrik asko, Joseba. Ni esker. Eta laster atsedenera joango gara, baina aurretik, hala ere jango zaitut, bakarrizketa edo monologoa izango dugu jarraian. Bittor Rodriguezek eskainiko digu. Bittor Euskal Herriko Unibertsitateko Farmazia eta Elikagaien Zientzien Saileko irakaslea eta ikerlaria da, eta baita gure gaurko monologista ere, beraz? Zatoz, Bittor? Baina, telefonoa itzaltzeko esan dut banik, Bueno, ezin berta. Hala. Baina... Bai, mama, beti harrapatzen nauzu gaizki. Baina itzali? Bai, gozaldu dut, esnea, fruta, ogisa, arropa saldatu bai, kaltontzio garbixa, mama, jendearekin nago, utzi behar zaitut, maite zaitut, gero arte. Barkatu idazue, nerea mama, nahiko desgaraikoa da, inoportuna, gutxien espero duzuenean, han agertzen da, deitze zaitu, baina, nik komentatuko dizuet, nire bizitza zientifikoa aldatu zuela nire mamak. Familiak beti aldatzen gaitxu bizitza, ez? Eta gogoratzen dut oraindik, atzo izan balitz bezala, egun hori. Irakaslea naiz, elikadura kontuetan, ointxe gauzak aldatuko ditugu, gai aldatuko dugu, elikadura, elikagaiak eta zientzia, beste erabaten kontatuta,
Eta farmaziatik atera nintzen, farmazia fakultatetik ostiral baten, oso nekatuta, badakizu eskolak, praktikak eta bar. Eta, gaur kanpoan afalduko dut, pentsatu nuen. Gaur kanpoan afalduko dut. Gainera, zibarita naiz, eta jatetxe eskoziar batera juteko asmoa hartu nuen, edo erabakia hartu nuen. Handi gertu dagoen jatetxe eskoziar bat, nola da, eskoziarra, McDonald's. Nahi nuen, hamburguesatzar bat hartzea eta garagardo pitxar fresko bat hartzea. Noizean behin, alakoak egin ditzazkegu. Eta arabiatu nintzen, eskatu nuen nire hamburguesa, eskatu nuen nire garagardoa, eta kontsumitzaile sostengarri bat naiz. Eusko Labeleko tomateekin egindako ketchupa eskatu nuen, eta lumogorri olioen arrautzekin egindako maionesa. Sostengarriak izan behar gara. Eta esan dizuet, nire mama nahiko desgaraikoa dela, ez? Gutxien espero duzunean agertzen da. Eta egun hortan bota zidan nire bizitza zientifikoa aldatu zidan galdera bat. Ni Obama posturan nengoen, suposatzen dut ezagutzen duzuela, Obama postura. Ez? Hortik ez dijogaz gauzak, ez dakit norbaitek zozetan pentsatzen ari dan, baina Obama postura nengoen, nire hamburguesa jateko prest, eta ez dut sentitzen begi artean zoze rolan epeltsua, begira altzatzen dut, eta hor zegoen atz zahar bat, esku zahar bat, beso zahar bat, eta nire mamaren beste guztia atzean. Desgaraikoa, nire mama. Bere iloba nutrizionista, hamburguesa bat jaten, harrapatu zuen. Nire aurpegia, Eusko Labeleko tomateekin egindako ketchupa, baina asko zere gorriago jarri zen. Baina botazidan esaldi hori. Jakinda, txarra dela zergaitik jaten duzu. Zergaitik egiten dugu, egin behar ez duguna, eta zergaitik egin behar duguna ez dugu egiten. Zientzialaria naiz. Eta hamburguesa jaten nengoen bitartean, sarean sartu nintzen gauzak bilatzeko, eta aurkitu nuen hitz kurioso bat. Disonantzia kognitiboa. Lehenengo pentsatu nuena izan zen, Madrilgo mobidarako talde batentzat izen egokia izango zen, Alaska eta disonantzia kognitibo, ondo egongo zen, baina hitz honek definitzen duena da, zergaitik gure jokabide batzuk gure pentsakeraren edo ezagutzaren kontrakoak diren. Esaterako, badaukagu, hamburguesak eta fast fooda jateko, ohitura ez dela osasungarria, baina gure jarrera positiboa izaten da, noizean behin, gustatzen zaigu, hain onak ez diren gauza horietxik, eta azkenean, portaera, ezagutzaren kontrakoa izaten da. Eta arazo hori daukagu gure elikaduran. Baina zergaitik, baldin badakigu zergaitik egiten dugu. Jarraitu nuen, aztertzen, egin beharko genukena ez egitea disonantzia kognitiboa da, eta egin beharko genukena ez egitea berdina da. Disonantzia kognitiboa. Eta, lasai gelditu nintzen, hasiera baten, hori egiten nuenlako bipolarra nintzela. Pentsatu nuen, baina ez. Ez nintzen bipolarra. Disonante kognitibo. Dauka beste zera. Politxagoa da. Eta ulertu nuen, segaitxik, enbeste jentek ez duen egiten, pentsatzen duena, edo, bere ekintzatan, kontrako gauzak egiten dituen. Gehiago aztertuz, ikusi nuen, guzti honen atzean zientzia bat dagoela. Azten deitzen den psikologo batek, teoria bat proposatu zuen, hor daukazuen teoria hori, jokabide planifikatuaren teoria, balio duena azaltzeko jendearen portaera, eta aldatzeko jendearen portaera. Aldatzeko guztion portaera. Zientzialaria naiz, guazen ikustera akzen zer esaten zuen. Akzenen arabera, teoria honen arabera, gure portaeran 3 faktorek daukate eragina. Lehenengoa da jarrera. Jarrera positibo bat daukagun edo ez, ekintza batekiko. Bigarrena, arau subjektiboak edo besteek egiten dutena, eta azkenengoa kontrola. Guazen aztertzera banan-banan. Nian nengoen, hamburguesa jaten, eta akzenen arabera,
jarrera positibo bat izan dezakegu elikagai bat aukeratzeko, ondorioen ezagutzaren arabera, baldin badakigu txarrak direla, teorian jarrera negatibo bat izan beharko genuke, ez? Sinisten dugu txarra dela, zientzia delako, bai? Baina, geneukan edo daukagun esperientzia berehalako hori, ondorio bat da. Plazerra, ondorio bat da eta esperientzia bat da. Berehalako ondorio bat etorkizunean etorri daitezkeen arazoak zanpatu egiten ditu gure erabakietan. Zerbait gozoa ipintzen baldin badigute plazerra ematen diguna aurrean, berdin zaigu 20 urte barru asteriskoa analitikan. Fijatu zaitez zenbaterako edo zein indar daukan ezagutzak. Bai, ezagutza. Hainbeste garrantzi ematen dion ezagutza hori. Bueno, zerbait esaltzen zuen Agzenek. Gainera, badakigu zein txarrak diren, fijatu zaitezte kaloria hauetxetan. Halako menu batekin, pertsona batek egunean behar dituen kaloria guztiak jan ditzake. Bai, Eraztunen jauntxoaren, Frodo eta Samek jate zuten ogi elfiko hori, baina askoz ere energetikoagoa dau. Beraz, Agzenek arrazoia zukan. Plazerragaitik jaten dugu naiz eta badakigun ez dela ona. Bestek egiten dutena, arau subjektiboak, haure garrantzi izugarria dauka. Ni harri nukan, nire ingurunean zegoen jende guztia ez zuela planteatzen. Txarra zela, normalizatuta dago. Zergaitik utzi behar dionik hamburguesak jateari, beste guztiak gozatzen ari baldin badira. Komunitate bezala, angeunden, gure bakanal hamburgueseril hortan. Gainera batzuk selfieak egiten, hamburguesa! Eta alkoholdun edariekin ez da gelditzen normalizazioan, normala den hortan, presioa ere badago. Zer gertatzen da, galetzen diozuenean edo esaten diozuenean botea daramanari boteoan, neri mesedez atera ura. Banak buelta emango dira, eta baina zer, nola ordainduko duzu grifotik ateratzen den zerbait gaitik, ez? Eta gero balin badago, ez? Biologoren bat, nire kuadrian bezala, buelta ematen du, baina arrainak txortan itzen dabe. Eta azkenean, ardoa edaten duzu, 1, 2 edo 3. Bestela, arraroa zara. Presioa dago hori kontsumitzeko. Agzenek, bazijoan azaltzen, bazijoan azaltzen gutxi gora bera zer gertatzen zen hor. Eta azkenik esaten zuen kontrola ere beharrezkoa da, zenik jarrera positiboa bat balin badaukat, eta presioa balin badaukat edo normalizatuta balin badago, ondo. Baina, aukera izan behar dut, jokabide hori izateko, elikagai hori aukeratzeko. Autonomia izan behar dut. Eta jakin, erreza izango zen, ulertzea, hamburguesa jatea zaila izango zala, ez balin badaude jatetxeak. Bai, hau Gasteiz da, baina hiri handi batera joaten balin bazarete, badauzkatzue, lortzeko errestasunak. Gainera, batek esan dezake, hamburguesa, danak berdinak dira. Bueno, hor daukazu aukera. Askotan ez dakizu zein aukeratu, nik hori ez, gero hori, gero bestea, eta azkenean danak zapore berdinak daukate. Berdinak dira. Eta eskuragarritasuna, presioa. Esan zidatenean niri, 1,89, balio zebala menua, esan eman, emaidazu 4, ronda guzti honik ordaintzen dut, eta hangoari atera jozu beste bat oso argal ikusten dudala. 1,89. Eta gainera, gizan, edo pertsonen nagikerixiari, errestasuna ipini diote. Ez dut nahi joan, zarat asko dago, ume asko daude, nire ibilgailuarekin hurbildu baninteke, ibilgailuarekin ibiltzen zara, ez, gaude etxean, mantarekin, goxo, konkisa ikusten, telefonoz deitzen dugu, eta etxerak hartzen dizute. Arazoa gabe. Guztiz eskuragarri, eta alkoholarekin, portalak baino taberna gehiago daude. Berdina, ordaindu, eta hor daukagu. Eta gainera, nolabait, badaukagu antolatuta, ez? Egun bat, talde bat, tribu bat, pintxopotea egiteko, bide bat, hori egiteko. Historia da guzti hau
teoria zientifikotan oinarrituta dagoela. Hau da, akzenen teoria bezala, beste teoria asko daude. Asko. Eta fijatu zaitezte, zer esan dezaketen, pasu da saltzen duten enpresak. Dagoen bezala atera dut, internetetin, ez manipulatzeko, baina lortzen dute. Hiru gauza hoietzek moldatzen, jarrera, bestek egite dutena eta kontrola, 5 urtetan, 150 gehiago jatea guk, hori. Eta osasunean gabiltzanok ez dugu lortzen hau aldatzea. Ez dugu lortzen, oso zaila da. Abantaila daukate. Baina amaitzeko kontatuko dizuet, gure ikerketa taldean, hori nutrizio eta obesitate ikerketa taldea da, bertan, hasi ginela teoria hauek erabiltzen, eskola esparruan umetxoen elikadura aldatzeko, fruta eta barreski gehiago jan zitzaten. Eta lortu genuen. Funtzionatzen dute. Informazioa, kontatzea zer egin behar dan, ez du balio zertarako. Disonante kognitiboak gara. Danak disonante kognitiboak gara. Eta nire amamari esker, ulertu nuen, aurrean neukana, hain txarra zara, baina hala ere, jango zaitut. Eskerrik asko. Asko Bittor, gomendioak eman dizkigu, ez dakit hamburguesarik egongo te den, ardoa zer egongo den, baina luntxerako momentua da, beraz, goza ezazu, ikusiko dugu zer jaten dugun, eta 11:30 gutxi gora bera berriz ere bueltatuko gara, beraz, puntualak izan. Gogoratu ziurtagiriak, bertaratze ziurtagiriak harreran izango dituzuela hartu nahi badituzue, eta hoxe, hemendik ordu erdi barru gutxi gora bera berriz ere hemen izango garela. Eskerrik asko eta gozatu. Estatu egin zartxe dago. Egunon berriz ere, puntual, elkartu gara berriz ere mendenok, Ze ondo, bueltan gara, eta urrengo zatiari edo hasiera emango diogu, bai? Aipatu da, jardunaldian zehar hitz bat, kontzeptu bat, jakin-min handia pizten duena, eta horri helduko diogu, adimen artifiziala. Hizlari ezberdinak izango ditugu, eta orain, lehenengoa gonbidatuko dut. Lehenengo hizlaria, Amaia Arroyo Sagasta izango da, bera da UESiko irakaslea. Eta Amaiak chat GPT-ari buruz eta hezkuntzari buruz hitz egingo digu, beraz? Nahi duzunean, Amaia? Zurea da hitza. Hartukot mikroa. Egunon. Listo, pasatzen da? Bale, bien. Lehenengo eta behin eskerrik asko bolatz, osauz. Plaza honetara etortzeko gonbiteagatik. Twitterren, edo, isa, orain isa da. Isan jarri dute ardura handiz bizi dutela foro hau. Netzat lanbidezik eta bada punta-puntako foro bat, kriston lan egiten dozue, eta natorre Mondragon Unibertsitatetik, Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultatetik, irakaslean az, hezkuntza bereziko irakaslean, nahiz eta kompetentzia digitalean pizkate hor ibilbidea egin izana, baina irakasle xume bat naz. Bai, orduan, lanbideziketan eretzat bada erreferentzia handia. Gure ikertaldean ikerlerroetako bat lanbideziketa da, orduan, ez gaude bertan, baina gauz batzukin ez dut ikusten nun, baina txurdinagako pare bat lagun ditut hemen. Eta oinguan tokau jat, nire euskalkira joango naz, bale? Mute mostazue baimena. Tokau jat chat GPT hezkuntzan lantzia, ez da? Eta ez da beldurra, baina errespetu handize jorratzoten gaia da, ze hype handiza dau, ez? Asko hitz egiten da gaisa buruz, eta ni banaz apur bat pauso bat atzera eman eta bizi dugun ansiedade honen kontrakoa, ez? Pizkat dago ansiedade puntu bat. Orduan, niretzat izan da ariketa bat ideiak ordenatzeko eta zuekin partekatzeko nik pizkat ekarri dutena, baina ez da inolaz ere lekzio bat, ez kategorikoki ekartzen duten zerbait. Pizkat elkarrekin ikasteko, bale?
Gai honen bueltan ari garenean, nire ustez, hau da pixkat irudia, ez dakit, zuekola bizi dozuen, baina nik bai bizi dut, hori hortzimuga bat, apur bat, nebulosa antzeko bat, iluna, niri Matrix gustatzen jat, orduan jarri dutolako Matrixeko zerak, eta hor argi apur bat jartzia zaila da, ez? Zaila da. Baina, saiatuko gara, labor gainera ez dut nahi denbora kentzia urrengoei, zelan ari garen apurtxo bat, 5 minutu abra jaten duten, bai? Eskerrik asko. Orduan, 4 galderatxo, bai? Alde batetik, zer demontrean ChatGPT, ziurenik dano dakigu, baina ondo dator apur bat definizioetara jotzia, apur bat zehazteko, klarifikatzeko, apur bat galbaea pasatzeko ia zer demontrean hau jakitzeko, ezta? Gero, eztabaida apurtxo bat, ze aukera edo ze arrisku dakartza, ni banaz arriskuak kontuan hartuta aukerei begiratzearen aldekoa, bai? Hori aurretik jartzen dut. Eta gero, eskakizunei dagokizunez, honek ze eskatzen duzkun guri, ez? Ze kompetentzia batez ere garatu beharko genituzke dozetan jarri geiken fokua. Eta azkenengo galdera, horrera begira jartzen bagara ze demontrea datorrez, apur bat nebulosa horretan zeratuta. Orduan, lehenengo puntua zer da, ez da? Hor badaunik, hemen egongo die informatikaz ni baino askoz begeixo dakixen pertsonak, baina 3 ideiatxo ekarri ditut, bai? Apur bat danok aterkin beria mugitzeko. Alde batetik, OpenAI enpresak aratutako hizkuntza eredua da. Hizkuntza eredua berez ulertzia, batez niri irakasleen artean asko kostatzagat danok ulertzia zer dan hizkuntza eredu bat, ez? Guretzat asko oso baligarria esatea programa informatiko bat da, la base de la base, bai. Eta gero, hori, gizakion hizkuntza ulertu eta sortzen dauen programa informatiko bat, ez? Oso modu simplean esan da, gero zuek noski garatu ezakezu nahi beste. Estabil, teknologiak falla oindozta. Bai, gero, nondik elikatzen da, ezta? Karo, ez da bilatzaile bat. Hori, nire ustez bada puntu bat kontuan hartu beharrekoa. Baina, baitxabe ikustian nondik elikatzen den, ez da? Webunetatik, interneten dauden webunetatik, liburuetatik, aldezkarietatik, artikuluetatik, online gertatzen dien elkarrizketetatik. Gugandik bedaten dau. Gure artean dauzkagun elkarrizketetatik. Eta momentuz, 2021ko 21 arteko datuekin elikatzen da. Horrek esan nahi dago, orain Palestinaren bueltan gertatzen ari danakin, ziurrenik ez daula erantzun egokirik emango. Eta gero, sortzen dau hizkuntza patroiak, ikasi itzen ditu eta erantzun koherentiak sortzen ditu. Baina berriro dinot ez da bilatzaile bat. Orduan, nik uste dut hau ulertzia, oinarrizko 3 ideia honek ulertzia oso garrantzitsua dela, gero ikusteko hezkuntzan ze erabilera auki aldauen edo guk irakasle moduan ze proposatu gaiken, ezta? Hor arte, oinarrixa, ezta? Eta hori kontuan hartuta, ze aukera eta ze arrisku. Oso modu motzien, ze gaurko interbentzioa oso motza da, baina ia hemendik aurrera sakontzeko aukera daukun. Hau da, nik ChatGPT-ekin eukitako elkarrizketa, hizkuntza ereduei buruz, pixkat argi pixkat eskatzeko, ezta? Orduan, jakinda dela interfaze bat, non galdera bat eitzen dozun, erantzun badaukasun, ze arrisku egoleik, ezta? Azteko, hemen daukagu, hemen beko inork irakurtzen ez dauen testu nimino hietako baten, jartzen dago, Free research preview. ChatGPT may produce inaccurate information about people, places or facts. Orduan, hemen ja, kakotxen artean jarri dut, aluzinazioen abisua ematen dau. Hau da, probablemente, eman aldau, informazioa ez dana egia. Berak abisatzen duzku, baina guk ez dago irakurtzen. Normalean. Orduan, zeintzu die testu inguru honetan, ez? Elkarrizketa testu inguru baten sortu aldien aukerak eta arriskuak. Aukerak, hasiko gara aukeretatik, hobeto, bai?
Orduan, lehenengo eta behin asistentzia virtuala eskaini alduzkun tresna bada, ezta? Orduan, chatbot funtzioak kontuan hartuta, guk galdetu aldotzau. Galdetu aldotzau, zelan egiten da hau, nondik hartu nahiko informazioa, gero ikusiko dugu, eta esan dut 2021 arteko elikatzia daukola, baina guk egin aldugu hori laguntzaile bezala erabili konsultetarako, bai? Sorkuntzaren abiapuntu bezala erabili gaike, nik erabili izan dut. Apur bat blokeo momentu horietan, ero horri zuriaren sindromea ekiditeko, bai, galdetu aldotzau, zeintzu die, ez dakit, eraldaketa digitalaren inguruko 3 gakoak. Eta berak emuten duzku, abiapuntu bat. Gero hortik guk garatu gaike, beste iturri batzuetatik edan da, guk dakigunetik, gure bizipenetatik, praktika honetatik, bai? Baina, behintzat, hasiera puntu bezala badaukagu zerbait, eta ez gara txuritik hasten, ezta? Eta gero denbora horrezteko laguntzaia, gauza batzuk automatizagarriak egin daitezkenak, nik ez dakizelan egin, ez toka denborarik oraindik hori ikertzeko, baina badago modurik, ChatGPT eta adimen artifiziala orokorrian, laguntzaile moduan eukitzeko atasa asko automatizatzeko, bai? Baina, danak moruan, txamponak baditzu 2 alde, ezta? Eta beste aldian, azpimagarragarri moduan ekarri ditzudanak di alde batetik desinformazioa, eta hau bai dela, bai ala bai, esplizitatu beharreko gauza bat ikasleekin, baita irakasleekin ere, horrelako foroetan edo barne formazioetan, baina lehen esan dugun aluzinazio horiek egiazkoak dira, esan nahi dute informazioa ez da egiazkoa, ez dakit probarik egin dozuen, kontrolatzen dozuen gai bati buruz zerbait eskatzea, hori oso ona da, esan nahi dut oso praktika ona da. Eskatzea ChatGPT-ri erantzuteko galdera bat zuk benetan badakizuna zein den erantzuna, ez? Eta nik egin dut, eta batean, adibidez, kompetentzia digitalaren gaian, agartzen da, Aguadez 2023. Eta esaten dozu, itxoin, Aguadez 2023, bale. Aipua, joaten naz, Dialnetera edo Google Eskolarrera edo beste tresna batera, bai, beste bilatzaile batera, behiratzen dut Aguadezek 2023an ze artikulu dauzka. Ostia, ez dator bat. Bai, markatu, hori da, bakarrizketa, ez? Ez dator bat. Orduan, baina ni banaz kontziente badaukat jakituria bat edo badaukat baliabideak kontrastatzeko. Orduan, hor badago aukera, ezer ez dakidanean, eta manuan nien ChatGPT-era, sinisteko edo zer gauza, bai? Osatik ez? 2023koa esatea, 2022ko datuak arte elikatuta dagoenean, baina jakinin bida, bai? Jakinin bida. Gero, zeihartasunen mundua, zeihartasun, hemen eukin nagoen dilema bat, sesgo jarri behar nagoen. Baina etzan euskera onartzen, orduan zeihartasun jarri dut, baina sesgoak, bale? Badakigu adimen artifiziala pertsonek elikatzen dutela, pertsonek konfiguratzen dutela, eta pertsonek badauzkagu danok sesgoak, edo zeihartasunak. Orduan, hortaz ere kontziente izan bargara, ze hor badago informazioaren galbae esain egokiak eukitzeko aukera, eta hortaz kontziente izan bargara, bai? Eta gero, dependentzia, karo, baldimada hain erreza, gauza galdetzea, dana galdetuko ChatGPT-ri, eta ez dut bilaketarik egingo, total, normala da, esfortzu gutxi, hori da, egingo duguna, esfortzu gutxien eskatzen duzkuna. Orduen, hor, esfortzurik ez dago sormenik, ez dago gaitasunik gurekiko, nik uste dut, badala desabantaia bat, arrisku bat baino, ze guk, badaukagu aukera, garatzeko sormena, garatzeko pentsamendua, garatzeko 1000 gauza, baina makina bat jartzen badugu egiten duguna da, horma bat jarri, gure gaitasun horiei. Orduan, hori bai arrisku edo desabantaia bezala azpimarratuko nituzke. Baina hemen dana moruen, ezin gara geratu ez alde batekin, ez beste batekin, eta beti ekartzea dut arkatzaren, ez da metafora bez, da adibidea, zen niri gertau jaten nire alabarekin, ni marraztu eta idatzi eta oso salean az horrena, oso paperezkoan, ez eta mundu digitalean egon,
Eta nire alaba txikiari emanotzanean arkatza, gainera niri gustatzen jat oso zorrotz egotea gauzak, nire alabak hartu zauen, eta eta min inzostan, odola inzostan. Eta zenan, joder, arkatz batekin. Eta hori gertau alda, ez da tresna bebai, tresnak ez dira neutroak, bale? Ez gara hor sartuko, ez daukagulako denporarik, esan dugu zezgoen eta hori. Baina tresna bera, jakin behar dugu, erabili aldala hainbat modutan. Eta orduan, arriskuak eta aukerak baloratu behar ditugu. Baina berriro esaten dut, zentratzen bagara bakarrik hemen, arriskuetan, gertatzen da, hezkuntzan eta pantailen eta munduan gertatzen ari dana dela, nik deitzen dut terrorismo. Bai, ze da dana, iuna dana ez, dana, eta ezin gara hor gelditu. Tresna hauek dira gure egunerokotasunean hor dauzena, gure ikasleen egunerokotasunean presente dauzenak, eta orduan ezin dut zaun musinik egin. Beste gauza bada, konsideratu behar dugula txamponaren bi aldiak, bai? Bale, eta orduan, hau guztia kontuan hartuta, eta gehiago, zegoen media titularrak, bai? Ze kompetentzia beharko ginuke. Nik ekarri ditut, azpimarratu ditut, 3. Lehenengo eta behin, kompetentzia digitala. Bai ala bai, hori da un must, esan nahi dut, jazta, hori badakigu, ez? Baina, nik azpimarratuko neuke, askotan, pentsatzen dugula bakarrik hezkuntza eremuan, ez? Baina da, herritar gisa bai behar dugun kompetentzia bat, bai? Ez naz gehiagi sartuko, ze hau, nik uste dut badakogula ja kurri digikurri eta arroi horiekin, eta zertifikazioa eta nahiko daukagula, zentzu honetan. Animo, Bale, beste kompetentzia bat, pentsamendu kritikoa, eta hau da, bebai, ez dakit, oso populista da, ez? Baina, esandakoa, erantzunak espaitzugu kritikoki begiratzen, kritikoki lantzen, kabo, ez? Sinistuko dugu makinak esaten duzkuna, edo egingo dugu makinak esaten duzkuna. Eta ematen dugu zientzia fikziozko filmat, baina benetan holan da, ez? Orduan, bai, ez da ez erabiltzea, ikusiko dugu gero aukerak edo zer datorren hortan, baina beti kritikotasun hori apur bat maigainan jarrita, eta beharra hori, dakigun gauzetaz, gauzen inguruan erabili beharko genuke lehenengo, ezta? Eta gero, ziurgabetasunari begiratzea eta hori kudeatzeko behintzat saiakera itxia, bai? Ze askotan, olako tresnak datozenean gure lehenengo erantzuna izaten da, ez? Edo beste batzuk, besarkatu. Eta jarrera polarizatu horietan, nik uste dut hor dauzela arriskuak, ez? Orduan, baia, etorriko denari begiratzeko, behintzat, ausardia daukagun eta baloratzeko eta hitz egiteko, foroak sortzeko, praktika honak elkarbanatzeko eta guzti horretatik atarako ditugu beste titular batzuk eta beste jarrera batzuk, ezta? Eta orduan, amaitzeko, aurrera begira, ze demontre etor daiteke, nik berriro jartzen dut hau, ezta? Eta nebulosa horretan, eta ia nundik nora mugitzen garen, ze parametrotan, ze fila honetan kokatzen garen, ezta? Baina muzinik eginez, ezta? Muzin eginez. Mugimendu asko dago, asko. Adimen artifiziala hezkuntza. Ni LinkedInen jarraitzen ditutolako pertsona, honen bueltan dabitzen pertsona asko, eta benetan, puntu bat heldu da esan dutena, jazta. Osea, ezin dut gehiago, ezin dut txosten gehiago, ezin dut post gehiago, ekarpen gehiago, pila bat dago. Larre egin ere ustez, ez? Eta behar duguna da hori, apur bat, badauz, gauza batzuk bihurtzen ari dienak erreferente moduan, hemen dago kurrikuluma UNESCO-rengan jartzen dut arreta, hor dauzelako atzean ikerlarixak eta adituak eta bar, ez? Baina jende asko dabil, ez dut esan nahi UNESCO-ri begira jarri behar garen bakarrik. Baina ekarri ditut txostenak oso ondo, ez dakit, egindakoak direlako, justifikatuta, referentziak, eta ez da blog bateko post bat, oso interesgarria izan daiteken ere bai, Baina buelta hontan, badauz, kurrikulumak, hasi dira, adimen artifizialaren inguruko kurrikulumetan pentsatzen, ikusi lehen hezkuntzan, preeskolar, bai, horri txiko dago. Gero, bai hezkuntzan eta bai ikerketan, ia adimen artifizial generatiboak
nola txertatu, nola erabili, eta gero hemen bai, oportunidades y desafíos en la era de la inteligencia artificial para la educación superior, que también puede ser la educación de más abajo, superior, no es más superior que nadie. Bai? Orduen, hori olako txostenak datoz, bai? Baina egia da, buelta hortan, lehen aipatu dien beste hainbat gauza, ez? Pertsonalizazioa aipatu dozu, ikaskuntza datuen analitika, ikaskuntza adaptatiboa ere adimen artifizialaren bueltan elikatzen da, sorkuntza hibridoa, nun adimen artifizial hibridoak eta gizakiok elkarrekin sortzen dugun ekoizpena, bai? Chatbotak, automatizazioa aspalditik datorren gauza bada, etikaren lanketa, orduan, hemen beste satelite asko egon daitezke, nik bi azpimarratuko nituzke, bai? Alde batetik zereginen eraldaketa, eta beste alde batetik etikaren lanketa ere zuk azpimarratu dozuna, ezta? Eta hor da pixkat koska, eta ez da adimen artifizialaren kontua. Ze adimen artifiziala, orain da adimen artifiziala, orain dela urtebete eskaz metabertsua zan, berdin da. Kontua da, teknologia digital edo teknologia disruptiboak, elementu disruptiboak sartzen ditugunean hezkuntzaren ekuazioan, ezta? Eta hor, hone bisek jarraitzen daue. Orduan horregatik niretako badie bi hanka sustengatu aldabienak beste guztia, ez? Naiz eta, ez dakigun ze etorriko da, adimen artifizialaren ostean edo garapenean, bai? Irudia hau, interesgarria iruditu zitzaidan, iruditu jaten, alde batetik, etikaren, ez dakit nola esan, etikaren lanketaren atzean gertatzen dena islatzen dagoelako modu garbi baten, ezta? Hemen, trukos para trolear a ChatGPT, eta jende pila bat, hau egin dotzat, ez dakiz zer. Eta beste alde batetik, estrategias para exigir un uso ético de la inteligencia artificial. Eta hor, batkan batzuk hasten die bueltak ematen buruai, ez? Orduan, ia ez da trukoak ez ditugula behar ditugu, bebai, ondo dau, baina ia masa kritikoa, fila unika egiten dugun, ez? Igual, ez dakit, kurreru jat. Orduan, elementu disruptiboen aurrean, hezkuntzan, lantzeko bi honek esan dutena, ez? Alde batetik etikaren lanketa eta beste alde batetik zereginen eraldaketa edo birplanteamendua. Etikari dagokionez, titularrak di integridade akademikoa, lanen originaltasuna eta sormena sustatzia, eta hor, gabitzenok gauzak aipuak eta zehazten, eta badago ChatGPT aipatzeko aukera bat, esan nahi dut, baina egin behar dugu. Erabili dut, erabili dozula, ez da zer gertatzen, bai? Erabileraren printzipio etikoak zehazten lan batein beharko genuke, transparentzia, errespetua eta ardura azpimarratuz, eta erabilerako kode moralak sortu, ez? Gauza da printzipio etikoak, ez? Apur bat nebulosa horretan edo egon daitezkenak aterki moduan marraztuta, eta beste gauza badaia kode moralak, apur bat arauak zehazten dituztenak, eta hor, igual ikasleek eta guk irakasleok behar dugu, ez? Arau zehatz batzuk adieraztea. Eta zereginen eraldaketa, ChatGPT erabilera aitortua egitea, bai irakasleen aldetik, ze irakasleen lanetan pila bat laguntzen daue, bai, proposamen didaktikoen diseinuan oso erabilgarria da, probatu, bai, baina poliki-poliki, adopzioan hasi gaitezke eta gero integraziora, ez da gauza bat, hasieran anekdotikoa izango da, eta gero, joango gara integrazio orokor batera, ez? Baina guazen aitortzera, ez? Erabilera. Ikaslei pentsatzeko eskatu. Erabiliko dugu, baina ematen dauen erantzunaren gainean, ia, zer, venga, egingo dugu eztabaida bat, zuek zatara dozue, zuek ze beste, galdera berdin egin dozue, zein da desberdintasuna, matizak, gakoak, ez dakit, apur bat hor, ez da? Eta gero, beti ari gara esaten testuinguru errealak, nahiz eta realitate virtualean izan, baina testuinguru errealak erabili. Bueno, testuinguru erreala beraintzat ere bada hori erabiltzea, ChatGPT erabiltzea. Orduan, proposamen didaktikoetan, diseinuetan, etasiko buelta hortan, rueda horretan egiten dituzuen pauso horietan, ikusi nun txertatu daiteken, eta poliki-poliki, modu anekdotikoan bada ere, ikusi ia baliagarria izan daiteken, eguneratu zentzu hortan.
Eta horraino, bai, ez dakit, nik nahi baduzue galderak, ez dakit denbora daukagun galderetarako, bestela hemendik ibiliko naz bueltaka, eta benetan zuekin elkarrekin ikasteko super prest, eta mila esker, zuen atentziagatik. Eskerrik asko Amaia, zuk aipatu bezala, ez da nebulosa edo laino artean dagoen mundu honi argi pixka bat jartzeagatik eta kontatutako guztiagatik. Jarraitu egingo dugu, gai honekin, adimen artifizialarekin, lanbide heziketako proiektuetan ere, lehen kasuren bat ikusi dugu, badugu, adimen artifiziala eta horretaz arituko da gurekin jarraian Jon Hernández, teknikako arduraduna. Zatoz, Jon? Egunon, ondo? Bai, entzuten da, bai. Bai, ondo. Nire burua aurkeztuko dut, ni Jon Hernández naiz, informatika ingenieritza egin nun Donostian, eta irungoa, eta euskaldun berria naiz. Orduan, niri suertatu zaidan eskaera, plazerrekin hartu nun, porque, nire euskara euskaldun berria naiz, eta honako ekitaldi batera etortzea, teknikako egiten dugun lanari buruz hitz egitea, oso polita iruditu zitzaidan. Bar zaitez hortik, zein da egiten duen lana? Teknikan egiten. Guia, hemendikan uste dut lanbide heziketako irakasle desente daudela, ez? Baina, teknikan egiten dugun lana, izaten da pixka bat zubi bezala, ez? Zubia, enpresatikan hartzen dien beharretatik, gu tratatzen dugu behar horiek hartzea, eta transferentziak, behar horiek, investigazioa, teknika berriak, gauza horiek egiten dituguna dela formakuntzak, eta transmisioa edo transferentzia zuzenean irakasleei egitea, epe labur batean, gero eta gure ikasleok epe labur horretan behar duten prestakuntza enpresetarako eskaintzeko, ez? Eta hori dira gure beharrak, ere bai egiten ditugu jardunaldiak, kanpotikan egitortzen da jende pila gure instalazioak ikustera, zer egiten duguna erakusteko, porque, Europa mailan, Espainia mailan, erreferente garela lanbide heziketa osoa parte hartzen dugun irakasleok, ez? Eta hemen adimen artifiziala ari gauraren pixka bat, horren adimen artifizialak lanbide heziketa nora eraman dezakela esango zen? Gure mundua aldatu zen aurreko urtean, Amaia esan duen bezala, ChatGPT-aren kontuak argitaratu zirenean, txiko de moda bilakatu nintzen, porque horrein arte, adimen artifiziala ziren NLP, chatbotak, ez daki zer, jendeak ulertzen ez dituen gauza pila, eta ziren gauza oso goi mailako gauza handikan, ez? En la nube, eta... bitxiak, ez? Baina, klaro, orduan sortatu zean ChatGPT, eta edonork altzun adimen artifiziala erabili, eta gero sortatu zen DALL-E 2, eta, marrazki irudi generatiboak sortatzen dituen erreminta, tresna, eta egia da, lanbide heziketan eta gure hezkuntzan orokorrean gure paradigma aldatu behar izan dugula erreminta eta tresna hauek agertzen diren neurrian, ez? Eta azkenean, eren egun nintzenik Juanan Pereira, Euskal Herriko Unibertsitateko zibersegurtasun irakaslearekin, eta ezagutzen duna, eta bera aipatzen zuen bere klaseetan, bera azterketak egiten ditula, eta bere ikaslei uzten die ChatGPT erabiltzen. Eta horren esaten du, ChatGPT-a erabiltzen badezu azterketa bukatzeko gai izango zea, baina ez badezu erabiltzen, ez dizu astirik emango azterketa bukatzeko. Eta hau, agian ematen digu beste erronka bat, ez? Porque gauzak ikasleok askotan buruz ikasten ditugula, niri gertatu zait, ni txikitan nintzenean gaizki eginda benda. Hola da, ez nun zerbait ulertzen eta esaten duen, bihar azterketa da, buruz ikasiko dut. Eta juten zinean ara, buruz ipintzen zenun, pum, un 9. Horrek, zer irakatzi zidan? Buruz ikasten baditu gauzak, nota hona ateako dut. Eta sustatzen dudana da, gauzak buruz ikastea, esatera eta gero akabo.
kondensadore bezala, gero energia juten denean, ahaztu egiten dituzu gauzak. Eta orduan, hori nire ustez ez da hezkuntzan sustatu behar duguna, ez? Sustatu behar duguna dira pentsamentu kritikoa, azaldu duen bezala. Eta orduan, tresne berri hauek nire ustez lanbide heziketak gehi. Bigarren hezkuntza, lehen hezkuntza eta etapa edo maila guztiak aldatuko den zerbait izango da. Eta gure erronka gaur egun da gauza berri hauek hartu behar ditugu, moldatu eta aplikatu. Hori da ere teknikan gu nahi dugun formakuntzak eta formakuntzak edo ekitaldiak sustatu nahi ditugunak, teknologia berri hau nola erabili genezake gure klaseari errendimentu edotekin ateatzeko. Zuen proiekturen batean erabiltzen ari zarete adibidez adimen artifiziala, baten bat aipa dezakezu hemen. Bai, beitu, eske daude proiektu pila bat. Batzuk daude sailburuetzatik eskenita, bakizue, hemendikan, teknikatik, eskentzen dira itunpeko eta zentro integratuei sailburuetzako proiektuak egiteko orduk eta baliabideak. Eta orduan, teknikatikan eramaten ditugu ere proiektu horiek, ez? Kudeaketa eta gauzak. Eta orduan, daude proiektu askok bi arloetan. Gauza, arlo bat izango litzateke, adimen artifizialaren laguntzaz, errepetitiboki dien lanak hori sustatzeko, adibidez, AOTTS-eren ahotsaren ikusi duguna lehen, edo adibidez makina bat apurtu edo ze mantenimendua egin behar duen datuekin ondorioak ateatzea, eta proiektu horiek lantzen ditugunak. Eta gero beste batzuk dira, osasun aldetikan nolabait hartzen ditugun, hau da, esplikatuko naiz hobeto. Badazkagu proiektu bat, Bukobia landu zena, Nazareteko zentrua zen bullyinga detektatzeko. Gaur egun, Mentek beste proiektu bat atea da, berdina, ziberbullyinga edo ikasleen egoera jakiteko. Gu dazkagu teknikan algoritmo batzuk garatutak, non kamera batekin bakigu zure aurpegia pozik dagoen, edo triste dagoen, edo agian klase bateko jendeari ikusita, nolako ze mugimendua dazkaten, bakigu ikasle batek arreta galdu dula, eta ja ha deskonektau. Edo klase bat arretakin jarraitzen ari dela. Hau zertarako, gauza da, legealdetikan eta pribatasun aldetikan gauza hauek asko landu behar direla, baina guk nahi duguna da jakitea teknologiak noraino eskaintzen digu, noraino heldu gaitezken, ez? Gero ja, pribatasun aldetikan, legediaren aldetikan landuko dugu, porque hor bide desente daola egiteko, naiz eta Europatikan ja datozen berriak, gaur bertan Espainiako parlamentuan mozio bat jarri da adimen artifizialako gaiak tratatu alizateko edo legislatzeko nolabait, ez? Gaur, oaintxe bertan irakurri dut. Eta guk ere harremanen dakagu Espainiai, Odiseiak, es el Observatorio de Inteligencia Artificial de la Educación, eta horiekin gabiltza oso estu lan egiten, garatzen ditugun gauza berri hauek, nola bai jakiteko ze ibilbidea izango duen, edo zere ibilbidea eman bar geniokeen, porque, claro, azkenean, gauzak garatu daitezke, baina, claro, aplikazioa beste erabat antolatu behar dira, eta, pausos oso pribatasun datuak oso gauza sensiblea denez, hobe dakeu poliki jutea, ondo jutea, eta, portugun batera heltzea, ez? Amaitzeko galetu nahiko nizuke pixkat aipatu duzu, baina ikaslei begira, ikaslei ze onura ekar diezazkioke adimen Beitu, lehen aipatu dudan bezala, Juan Amperirako gauzak. Nire klaseetan, askotan, nire garaian enkarta multimedia saldu zan. Eta nire klasekideak hartzen zuten enkarta multimedia guztia, kopiatzen zuten, entregatzen zuten, ikoño, ondiez. Nik egiten unola eskuz, begiratzen la box eta gauza horiek, eta nire baliabidekin, beste batzuk beste baliabidekin. Gero agertu zen Google, interneta, Wikipedia, eta baina agertu da ChatGPT. Agian
ingelesa ematen duen irakasle batek, pues, etxeko lanetara, idazlan bat eskatzea, pues, orain gaur egun ez da kasentzu asko, porque, claro, ChatGPT egiten dizu, pipa. Hori ere bai, nik orain ingeleseko titulu berriatea dut, eta ChatGPT lagun dit pila bat ikasten, Porque eskatu den nien, aber environmental, idazlanaz, dakitzen bat hitz, agertzen ditu, joder. Oso ondo primeran egiterauta, claro, orduan, onuretatik, atea behar diela gauzak hortxe daude. Claro, azkenean tresna berrietan, beti dago, esaten duen bezala, alde onak eta alde txarrak, baina gure ikaslein ustez, irakatsi behar diegu, beti daola, el camino corto, hortxe baldin bada, hori da harrapatuko dutena, baina ere, baliteke, erabiltzea, tresna berri hauek erabili behar dituztela, beraien pensamendua garatzeko, beraien eguneroketasunean lantzeko, porque askotan, zu nerabezaroan jartzen diozu mugikor bat edo smartphone bat ume bati, eta hor dakazu munduaren lehiatia, txikia, baina leioa dakate. Eta hortxe behaiek, landu dezakete, ChatGPT, internetan, munduan. Beitu, nire garaian, irakasle batek, unibertsitatean esan zidan, txinatarrek daude hor munduari begira, eta ez dakate beste zer ikusia. Claro, behai daude ordenagailuaren gainean 12 ordu. Eta egiten dira, jasaten duten informazioa behaiek barneratzen dute. Eta hori balio zaie behaiei, beraien kultura garatzeko eta guztieta garatzeko. Guz egiten dugu. Bueno, tabernan egunean pintxo bat hartu, beste gauzak egiten ditugu, ez? Baina lehioa hor dakeu. Interneta hor dago, eta tresna hor dago. ChatGPT beste tresna bat da. Nire ustez, ikasle iman behar diegu, irakatsi behar diegu tresnak hortxe daudela, erabiltzeko prest, eta ondo erabili behar diela. Eta gure irakasle bezala, gure irakasteko paradigma, agian, flipped classroom, ero beste metodologia batzuk martxan jarri beharko genituzkela, irakasleen etekinalik eta altuena ateratzeko. Lehen aipatu zuen bezala, ni taldeetan jarri ditut taldeak, ChatGPT-i galdera bat esanez, hau da, eta gero, behaiek taldeka eztabaida egiteko. Pentsamentu kritikoari lantzeko, eta behaien ondorioak, porque, claro, ChatGPT ematen duten erantzuna galdera berdinei zuri, ezberdina da. Eta agian gezurra, porque ChatGPT programatuta dago, emaitza bat emateko. Beha berdin zaio ona edo txarra den, emaitza bat ematen dizut, hori, apainate. Baina orduan, taldeetan hausnarketa bat egon daitekela jakin dezatzute, eta gero ondorioak ateratzeko, eta pentsamendu horiek, nire ustez klaseari etekin ateratzeko, pixkat hori aldatu behar dela. Baina, hortxe gabiltza. Oso ondo, Jon, eskerrek asko zuk ere zure lehiotxoa eskaini diguzu, eta mi esker Amaiarekin kasu askotan Amaiak baiezkoa esaten zuen, ez da? Mi esker. Eta adimen artifizialaren gaiarekin bukatzeko tresnak aipatu dizkigu Jonek eta tresnen inguruan arituko gara. Euskararen erabilerarako gero eta aurreratuagoak ditugun teknologia eta tresnei buruz hain zuzen ere, eta horretarako Elhuyarreko Iker Manterola dugu hemen. Nahi duzunean, Iker. Eskerrik asko. Esan duten bezala Iker Manterola naiz, Elhuyarren lan egiten dut, hizkuntza eta teknologian alorrean. Eta, azkeneko bi hizlariek ere aipatu duten bezala, adimen artifizialaz jardungo dut pixkat. Saiatuko gea erakusten, euskaraz egin daitezkeen adimen artifizialeko zein gauza aplikatu ditzakezuen zuen eguneroko lanetan. Ez hainbeste igual gauza oso marabilloso eta fantastikoak erakustea, baizik zuei ondo etortzeko aukera daukaten edo
gauzak erakusten saiatuko geha. Orduan, bueno, sarrera bat prestatu neukan pixka eta adimen artifiziala kokatzeko, baina uste aurreko bi izlariak ja oso ondo kokatu dutela. Bueno, nabaria da, estanda bat egon da, adimen artifiziala derrepente leku guztietan dago, albistetan ikusten dugu, mehatxu indiotela neska batea adimen artifizialekin aurpegi aldatuta biluzi jarri dutelako, ezagiz, osea, bi aldea dauzka, izugarrizko erabilera positibo eduki dezake, baina negatibo ere badauka. Orduan, jendea pixka erretizentzia puntu batekin ere badabil. Baina, bueno, guk euskararen kasuan ikusiko ditugun adibidetan erabilera asko sinpleagoa hori baino, baina, bueno, azaldu nahi nuna zen hori, egungo gai badela adimen artifiziala, gero eta gehiago zabaltzen nahi da, gero eta aukera gehiago ikusten ditugu aurpegi falsifikatuak, sinpleagoak ere, itzulpen automatikoa, guztiok edo asko daukagu Alexa bat, eguraldia galdetzen dioguna, GPS bat hitz egiten diguna edozein hizkuntzatan. Oso integratua dago adimen artifiziala dagoeneko gure gizartean. Eta realidade bada, nik uste denona baitzen dugula, euskara, oraindik ere, guzti hortan ez dagoela behar den neurrian, edo ez dagoela beste hizkuntza handiago batzun aldean ondo posizionatua. Adibidez aipatu du Jonek Dalibi hori, Dalibiri euskaraz ezin diozu esan irudi bat egiteko. Nire Alexak ere esaten badio ez bihar seguraldingo, no te entendido esateit. Euskara ez dago beste hizkuntza batzun zean, orduan hor lan pixkat badaukago. Eta, bueno, guk heldu jarren, adimen artifizialekin lan egiten hasi ginen ja urte batzuk badia, eta batez ere hiru hildo horietan egiten dugu lana. Esate dizuet, ez dira hain aurreratuak igual ez dira ChatGPT bat, baina, bueno, hildo interesgarria dira. Banaka aurkezten jungo naiz, eta erakutsiko izkizuet bakoitza zer dan, eta baita zer erabilera posible egin dezakezuen hildo horrena edo. Ordu pixkat gainetik aztertzeko, esango izkizua, lehenbizikoa, bueno, MT edo itzulpen automatikoa, guztiak guztiok ezagutzen dugula, ez da azalpenik eman behar, denok visualizatzen dugu ez, kutxa bat, idazten dugu nahi duguna, eta itzultzen dugu nahi dugun hizkuntzara. Denok ulertzen dugu. Asko hiztegi bezala da erabiltzen dugu, ez litzake egin beharko, baina hitz bat beste hizkuntza batean nola esaten den behiatzeko, itzulpen automatiko erabiltzen dugu. Hori ez da zuzena, baina, bueno, hortako hiztegia, beste, bueno, atea inez, barkatu. Bigarren izango litzake ASR edo, dela hizketaren ezagutza. Hau da, nik esaten detena, makinak ezagutu egiten du eta testura pasatzen du. Nolabait nik hizketan esan detena idatziz geratzen da. Simple esan da, hori da. Eta hirugarren izango litzake TTS-a, text to speech, dela justo kontrakoa. Nik idatziz daukadana, berak esan egiten du. Orduan, bakoitzak bere posibilitatea dauzka, ez nahi sartuko, ez tresnak guztiz erakustea, ez da txetasun tekniko handiak ematea, baizik mugatuko naiz, iruditzen zaizkigunak zuentzako erabilgarriak izan daitezkeen erabilera batzuk erakustea. Orduan, lehenbizikoa izango litzake itzulpen automatikoa. Kasu honetan guk garatu genuen tresnak Elia du izena. Eta, bueno, hor daude pixka xehetasun teknikoak ez, sei hizkuntza ezagutzen ditu, euskara, gaztelania, inglesa, frantsesa, katalana eta gallegoa. Dokumentuak itzultzeko aukera ematen du, oso interesgarria. Lehen esan dizuet, segurazki kutxa bezala visualizatuko ez dute, baino hori baino gehiago ere itzuli daiteke. Mugikorretarako apa dauka, nik asko erabiltzen dut, iparraldea frantzira juten ezenean, menu bat frantsesez ikusten dut, eta nik frantsesi daikan ez daukat, orduan argazki bat atatzen diot, eta argazki hori itzuli egiten dit, eta nik jau lertzen dut hor jartzen duna, oso simple. Eta erakutsiko izuet azkeneko puntuan ere, mahai gaineko aplikazioa ere badago. Zerbait itzuli nahi dezunean, ez beti webean sartu behar izateko, zuzenean egin ahal izateko. Bueno, jugunez erakusten banaka, esan dituan guztiak. Orduan, lehenbizikoa izango litzake dokumentuana. Bueno, guk, esan dizudan bezala, hau visualizatzen duzu ez da, itzultzaile bat, nik hemen idazten dut, kutxa honetan, eta beste honetan maitza bere itzulpena ikusten da. Hemen dago beste aukera bat, da dokumentuak itzultzea. Ni honea etorri naiteke, nire ordenagailuko dokumentu bat hartu, jetxiet jakin bai puntu eusetik hemen dokumentu bat. Dokumentu euskaraz dago, ez dizuetara gutxi, baina euskaraz dago. Orduan esaten diot, euskaraz dago. Igotzen dut. Dokumentua ja zerbitzarian dago. Eta esango diot, itzultzeko. Eta esango diot, gaztelaniara itzultzeko adibidez. Segundo batzuk hartu gaitu. Eta, ja, hemen txadokat, itzulpena. Erakutsiko izuet bi fitxategiak ikusteko ze gertatu den atzetikan. Euskarazkoa, eta gaztelaniazkoa.
hau zen jatorrizkoa, ez dakit ikusten den. Bueno, ikusten zuen formatu jakin baduzka, taula batzu dauzka, testu batzuk euskeraz. Eta nik egin detena izan da, hau igo eta honen itzulpena lortu. Honen itzulpena... Ikusten zuen, egitura ia identikoa daukan dokumentua da, baina dana itzulia dago. Oso komoda da, ze hau zuk tradizionalki ingo zenuke testu bakoitza hartu, kutsara joan, kopiatu, hartu, kopiatu, ekarri, osea, puzzle bat egin barko zenuke nola baite, badana golpean egite daukazu. Hala ere, honek izena du itzulpen automatikoa, eta automatikoan neurrian, akatsak izan ditzake. Osea, depende ze dokumentuaren helburua zein den, helburua alema da, zuk ulertzea beste hizkuntza arrotz batean dagoen zerbait, balio ezake, hola, bere hortan. Baina beti gomendatzen da, erabilera aurreratu baldin bada, txosten bat, kontratu bat, ez dakit olako zerbait, errebisatzea beti. Orduan, revisio lan hori egin dezakezu hemen bertan, ez? Bani hemen jo naiteke akatsa bilatzen. Eta, bueno, etxetik bat fitxatu ekarriet, hemen adioz, trabajo el registrador hau, jatorrizkoan, da instruktorearen lana. Instruktore registrador, zaigu gustatzen. Orduan, zuzenketa hori egin dezakegu esan dizuena, dokumentuan bertan aurkitzen saiatu errore guzti horiek, edo bestela jun gaitezke honea, eta hemen ikusi banaka esaldi bakoitza nola itzuli duen, eta hemen bertan zuzendu. Orduan, nik hemen badakit, bueno, kanpoan ikusi, baina bestela izango zen hemen pixka gainetik begiratzen joatea, badakit nunbait jarri duela pasaetez. Hemen dago, trabajo registrador, baina ez dakit, instruktor jarri. Eta listo, behak hori gordeko luke, eta baina aukera izango nuke dokumentu berdina jaisteko zuzenketa horrekin. Markatu, oliba da bildu denik. Eta daukat dokumentu berdina, baina ja zuzendu dut. Ja, instruktor jartzu. Orduan hori garrantzitsua da kontuan hartzea, itzulpen automatikoak beti edo helburuan arabera, beti, zuzenketa bat eskatzen dula, eta bueno, zuzentzeko modu errez bat, izugarrizko dokumentu bat, hola begira zuzendu beharrean izan daitekela holako zerbait egitea. Ze gehiago egin daiteke erabilgarria izan daitekena batez ere, ez dakit, ziklo batzutan seguraski terminologia oso jakin bat erabiliko duzue, hitz batzuk modu jakin batea, eta igual itzultzaileek arazoak izatituzte hitz oso teknikoekin. Adibidetxo bat ekarri zuet. Lanik iztegira ju naiz, eta ikuset karretilla elebadora. Eta euskeraz itzultzen da, orga jasotzaile. Orduan nik esango, esaldia hartuko dut, eta bere heliak nola itzultzen ditan. Eta, zehaztu katazak, adibidez, eskorga jasotzaile jarri dit. Baina nire iztegian, nik erabiltzen den terminologian ez da eskorga jasotzaile, da orga jasotzaile. Zein dezaket hori heliari irakusteko, nire hitzak sartu, nire parekidietzak sartu. Nik esate daukat, hemen sortu dut lanetik glosario edo, eta nik esate daukat, karretilla elebadora agertzen danean, nik nahi dut orga jasotzaile izatea, ez eskorga jasotzaile. Orduan, hori hemen definituta eukita, nik aktibatzen badet hau, heliak ja erabiliko du nik hemen pasadioan informazioa itzulpenak egiteko. Eta orduan, hona etortzen naiz, ja, esango du definituko zegrinak, adibidez, orga jasotzaile. Nik esandako horri kaso egin dio, eta zuzenketa egokitu du nik normalen erabiltzen duten terminologiara edo. Nola gehiago aldatu zakegu emaitza? Igual, etzaigu gustatzen nola ze estilora edo, nola itzuli duen esaldi, ez? Adibidez, esate zuen ben, zeregina jarri berrean akaso beste hitz bat hobea egongo da hori izateko, ez? Gainean klikatuta, hemen dituzu, igual eginkizunak, hobeto. Eta egitura gola adibidez eta 2 punto oso txukunak gatzen. Orduan hemen beste izaten diogu, beste hitz bat jartzeko, ez dakit, adibidez, horroka eskorga galdu ingoete, baina eskorga jarriko eta ja 2 puntua desagertu dira. Gauza berdina esaten nahi da, baina esaldiaren ordena aldatu ahal izan dugu. Hone ditzen diogu itzulpen gidatu edo, azkenean guk esaten diogu gure emaitza nolakoa izatea nahi dugun. Bale, eta hau dena webeatik egiten da, baina zu lehen esan detena, Word bat edo idazten ari zea, edo e-mail bat, adibide aldatzeatik. E-mail bat idazten nahi zea, zu jatorrizko zure hizkuntzan idazten nahi zea, eta itzuli egin nahi dezu. Eta buruan dakaguna izango litzake kopiatu erkoet, eraman heliara, heliako hemendik ekarri,
Hortarako dago Eliako mahaigaineko aplikazioa. Eta horrek egiten duna da, nik eusen lekutan, dokumentu bat. Nik hau hartu ezaket, testu hau, eta Eliako aplikazioa instalatu da izan, Ctrl-C ematen badiot, zuzenean irekiten zait, Eliako leiho bat. Eta ja hor daukat, eta itzuli egin dit. Eta dokumentu hortan, erabili nahiko banu, behako eman diten hori, Ctrl-C, Ctrl-V ingo banu, zuzenean, kopiatu, habilitara dizen barkatu. Berri bengot, aukeratu, itzuli, eta bain, kopiatzeko esaten badiot, zuzenean ja itzulpena nire dokumentua sartzen dit. Bai. Eta doakoa, deskargatzeko dago, Elian bertan dago, Orduan, errazten dizu pixkat, hori beti ez zakazu nabigatzailearekiko dependentzia eterno hori, beste tresna batzuk badukaten azkenean. Hau izango litzake, Eliari dagokionez. Bai. Aipatu duten bigarren teknologia da ASR edo, eta hau igual, pixkat azalduko izuet. Esan dizuet, honek egiten duna da, audioa edo hizketa testura pasa. Hau egiteko gu daukagun tresnak aditu du izena, eta momentuz euskaraz eta gaztelaniaz ulertzen du. Espero dugu epe motzean Eliako hizkuntza berdinak ez, katalana, gallegoa, inglesa eta frantsesa ere ulertzea. Eta, berriro xetasun teknikoak irakurtzen naiz, dauka edizio interfazea aurreratu bat, lehen esan deten bezala, gauza guztiak automatikoa dira, eta oso ohikoa izaten da, zuzendu beharreko gauzak egotea, orduan edizio interfazea aurreratu xamar badauka. Hizlarien identifikazioa ere egiten du, ni aurrez ezagutze baliman hau, kapaz da, ni berriro hitz egiten detenean, esateko, hori Iker Manterola da, eta hori zehaztu daiteke. Eta, konfidentzialtasuna bermatzen du, horra igotzen diren fitxategiak, bideoak, edozen gauza ez dira ezertarako erabiltzen, ez dira erabiltzen sistemak entrenatzeko, ez dira ezertarako erabiltzen. Hor daude, eta ezin dira ikusi. Horiekin ez da zer egiten. Orduan, mota hontako erraminta batek, ze erabilera eduki ezake, nola erabili ezakezute zuek erraminta hau, zuen lana azkartzeko, hobetzeko, niri bi puntu hau gurritu zitzaizkidan. Bat, zuen edukien irisgarritasuna onditzea edo bermatzea, eta bigarrena, beste hizkuntza batean, kasu honetan gaztelaniaz idatzea dauden edukiak, euskarara ekartzea. Orduan, bakoitzakin adibide askar bat erakutsiko dizuet. Ez nahi sartuko interfazea azaltzea da ezer, jakin webean dagoen baliabidea dela, eta bideoak eta hona igotzen dira. Orduan, adibidez, nik hona igodet, ez dakit, azkeneko edizioa da, edo, bintzat, izkelanen edizio bat. Eta ongi etorriak guztioi, Gasteizko Mendizabala lanbide heziketako ikastetxe integratuan egiten ari garen izkelan 7. jardunaldira. Esaten ari ginen, Euskara batzen gaituena lema oinarri hartzen. Guzti hori automatikoki atea du. Entzuten du esan dena eta testura pasatzen du. Orduan, ikusten duzu, lehenbiziko erabilera da, azpititula sortzea hizkuntza hortan. Norbaitek gorrentzako edo entzumen arazoa dituztenentzako, baliabide hon bada, idatziz jarri dezakezulako hor esan dena. Eta gehiago ere bai, oen estudio batzuk eta indituzte, eta esatute Google bilatzailea lehen zeukan presentzia handi hori galtzen nahi dela, bideo bilatzaileak asko erabiltzen dialako. Orduan, konbenigarria izaten da askotan, bideoiek hizkuntza batean baino gehiagotan azpititulatuak egotea. Orduan, honek eskaintzen duen beste aukera bada, azpititulu horiek beste hizkuntza batutara ere pasa alizatea. Kasu honetan, euskarazkoa zen jatorrizkoa, baina honek gaztelania da itzuli dezaket. Egunon eta ongi etorriak guztioi, Gasteizko Mendizabala lanbide heziketako. Luze xamarrak gehatzen dira segmentuak eta, baina egokitu daiteke, segmentuak motxagoak egin eta irakurgarriagoa da. Gaztetxe integratuan egiten ari garen izkelan 7. jardunaldira. Akatsak egon daitezke, orduan, hau ez nahi sartuko esplikatzea, baina edizio interfaze bada, gauza pila bat egin daitezke, eta zuzentzeko aukera izango genuke. Orduan, lortuko genuke gure bideo bat, irisgarritasun puntu bat gehiago matea, entzun ezin duten ere aukera matea, eta beste hizkuntzatako ere, beste hizkuntza euskeraz hitz egiten edo ulertzen ez duten ere, bideo hau iristea.
Eta bigarrena izango litzake pixkat kontrako norabidea, ez? Beste hizkuntza bateko baliabide bat ekarri nahi izatea. Goizian azaldu da hemen, ez? Trebakuntza bideoak edo egiteana. Trebakuntza bideoiek egiten hasteko abia puntu bat hau izan daiteke. Gustatzen zaigun eduki bat gaztelaniaz baldin badago. En este video aprenderemos cómo funcionan los suministros de electricidad de fase dividida de 3 cables para obtener 120 y 240 voltios. Edukia interesatzen zaigu, baina claro, ez dugu horrela erakutsi nahi bideo bat gaztelaniaz dana. Orduan, lehenbiziko urratxo bat izan daiteke, egin egiten bezala, hau euskarara pasatzea. En este video aprenderemos cómo funcionan los suministros de electricidad de fase dividida de 3 cables para obtener 100. Igual gure helburua ez da bideoa, igual gure helburua da bideo hortatik informazioa ateatzea. Egin dezakegun beste gauza bada, horko testua aprobetxatu. Guk testu hori atera dugu, eta esportatu dezakegu dokixa batea. Eta orduan daukagu bideo hortan esan den guztia idatziz. Guk ze bat nahi badugu, gure eskema bat edo gure gidoi bat idatzi nahi dugu, utxetik hasi berrean, ja bideo honetan esandako guztiak jasoak egon daitezke. Ja abia puntu fuerte bat izan daiteke utxetik hasi berrean. Eta denboraz pixka aldarri nabil, orduan askar jongo naiz. Eta azkena izango litzake TTS-a edo. TTS-a esan dugu dela, idatziz dagona esateko teknologia. Hemen ez dut jarri, hemen jarri, pixkanak agunez. Gure TTS-ak 6 hizkuntza ulertzen ditu, hau da, 6 hizkuntzatan idatzia dagona esan dezake, 6 hizkuntza ezberdinetan. Eta, hala ere, TTS-a erakutsi berrean, erakutsi nahi nizuen irakurle digitala, dela beste baliabide bat zuek erabili dezakezuena. Irakurle digitala ja duela urte batzuk egin zen ahots zaharrekin berritze guneekin batea, eta bere helburua da irakurtzeko zailtasuna dituztenak dislexiagatik edo idazteko arazoa dituztenei laguntzea, edo esan duguna gezki ikusten dutenak, edo nolabaiteko ulermen arazoak izan ditzaketen pertsonei laguntzea. Eta balio dezake ariketa bat bezala, irakurketa ariketa bat bezala ere. Erakutsiko izue zuzenean zer dan, jakintzazue plugin bada, Firefoxako eta Chromeako dagoen plugin bada, eta egiten duena oso simplea da, webguneak irakurtzea. Ni edozein webgunetara sartu naiteke. Berriako haieki dut. Ez, hemen goian daka, erakutsiko izue eta hasieratik. Ni hona sartuko nintzake, eta nik ja nire Firefoxen hemen instalatu daukat. Ikusten duzu hor ikonotxo bat goian, hor ematen badiot, zabaltzen zaigoiko barra hau, da hemendik hasiko naiz irakurtzen. Kopatzen dut, markatu hemen. Gune izait. Hashtag azen, bale, markatu. Zintzuen aurkezpen guztia demo efektoik gabeatea. Kargatzen du, ez nion playeri eman nahi zuzenean, ze Berria, Mantangorri, berria ikasgela, estilo liburua, izan, berria laguna, hasi saioa. Asteartea 2023ko urriak 17. Gizartea, politika, ekonomia, mundua, iritzia, kultura, kirola, bizigiro, berria, telebista, buletinak. Euskal Herrian euskarazen mobilizazio bat idoia zabaleta bar. Karo, hola ez da ondo ikusten, baina markatu egiten du irakurtzen nahi dana. Zailtasuna bali mauzkazu jarraitzeko, markatu egiten du. Lortzeten. Foku, euskara. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak bertan behera utzi ditu udallegea garatzeko dekretuaren hainbat artikulu. Paulo Ostolaza Edurne Begiristain. Bosen elegite bat aintzat hartu du auzitegiak. Epaia ez da irmoa oraindik. Jaurlaritzak errekurtso bat aurkeztu. Euskerazo gaztelania zein daiteke, eta horren zuten izaten ahots hori ez da pertsona jakin baten. Hori pertsona askoren ahotsetatik bataz besteko bat egin da, eta da ahots bat existitza ez dan pertsona batena. Eta bueno, hau da pixkat, eta gero ulertzeko, hori ez diela teknologia isolatuak ere, nahi nizuen erakutsi, azken adibide bat, motza.
teknologia hauek kombinagarria dira. Eta oso ondo dator, goizean esan dezute bideo sorkuntza edo aipatu dezue. Nik Orain, laneki hiztegiak termino banku batean bilaketak egiteaz gain, korpus batean bilaketak egiteko aukera ere eskaintzen du. Korpus edo testu korpusa nolabait egituratutako testu sorta handi bat da. Eta kasu honetan, laneki hiztegia elikatzeko erabilitako itzulpen memoriekin elikatzen da. Horrela, laneki hiztegian hitz bat bilatzen dugunean, hitz horren adibide gehiago ikusteko aukera ere izango dugu korpusean. Korpusera heltzeko bi bide berriak. Bat bilatzen dugunean. Orduan, hemen egin behar izan deten bakarra izan da gidoi bat idatzi, gidoi hortako esaldiak audiora pasaitu da automatikoki, hortik sortutako bideo hortatik azpititulak automatikoki atea ditut, eta gero lan gehiena edo da, goizean aipatu den gaina Calendly hori erabiltzen denik ere, eta da, bi baliabide horiek, bai bideo eta bai sortu dituzun audio guztiak, parekatzea denbora. Baina nik uste denbora bastante errazten dula, ez lokutatu behar izateak, ez transkribatu behar izateak jatorrezko guztia, eta hemen euskera zai da, baina adibide berdina indeteke inglesez. Oso kostu txikian automatikoki itzultzen da, eta dakazu bideo berdina inglesez. Hitz egiten duen pertsona batekin eta azpititulatua nahazun hizkuntza guztia. Denboraz pasa nahi zuztet. Nahi zuen erakutsi hori hiru teknologiak itzulpena, TTS-a eta ASR-a, adibide real batean nola aplikatzen dian. Eta nire aldetik hau da dena. Galdera batu bali magazte. Eskerrik asko, Iker. Uste dut denok horrela pantailari begira geundela, ez da zenbat informazio, zenbat tresna, eta jakin dezazuen amaieran esan behar genuen, baina hau guztia ikusi dugun bezala YouTubeen iazko jardunaldia aurtengoa ere grabatuta egongo da, lanekiren YouTube kanalean ikus dezakezue, jakinbai.eusetik ere sartu zaitezkete, eta atzera eta aurrera egin nahi baduzue ikusteko tresna haue guztiak nola erabiltzen diren, seguraski erabilgarria izango da, edo aurreko izlariren bat ere berriz ere entzuteko. Hurrengo atalera pasako gara, adimen artifiziala alde batera utziko dugu oraingoz, eta lanbide heziketa duala euskaraz izeneko bideoa ikusiko dugu jarraian. Prest dago, beraz, aurrera bideoa. Azken 4 urte hauetan, legealdi honetan alegia, lanbide heziketa duala euskaraz egin dute 2000 ikasle inguruk. 1500 lantoki inguruan. Lantoki horiek erazberrietakoak dira, enpresak, elkarteak, erakundeak edo fundazioak. Ikasleak instruktore euskalduna izan du. Hori baita, lanbide heziketa duala euskaraz izateko ezinbesteko baldintza bakarra. Lantoki hauei eskertza eta aitortza egin nahi diet, egin duten ahaleginagatik lan mundua, lanbide heziketa ere euskalduntzeko, eta animatu nahi ditut lanbide heziketa duala euskaraz marka erabiltzera web ataritik, lhdualeuskaraz.eus ataritik deskargatu daiteke, baina animatu nahi ditut alaber lanbide heziketa duala euskaraz egiten den lantokien gidan beraien izena jartzera. Besterik gabe, animatu nahi ditut Bizkaiko gainerako lantoki guztiak ikaslei instruktore euskaldunak jartzera. Eta hori momentuan gaude hemen Urdaibai Ber Center eraikuntzaren kanpoan eta Urdaibaiko erdi. Zentro honetako lan hildoak ero batez bedira 3 eta lehenengo hildoa ero esango dienke dela apur bat ikerketa eta kontserbazio lanak eta gero bigarren nolan potenteena divulgazioaren izango litzake. Holan praktiketan egonaldietan eta guazi ginean ja behin zentroa zabaldu genuenean eduki genuen eskaera handia, jendearena eskatzen ziguten praktikar berton egiteko eta ingurumen hezkuntza eta ingurumen zientzien inguruko gaiekin eta lan egiten genuelako eta hasiko ginen 2013an inguru. Ja hartzen horrela ziklo formatiboak eta egiten ari izan jentea praktiketan hemen eta benetan oso esperientzia polita. Esan behar dutzuet, hemen Urdaibai Ber Centerren bat izan ezik, 9 langile gara, bat izan ezik danak euskalduna gara, gure arteko hizkuntza, egunerokoa euskera da. Nik instruktore euskalduna daukat, hemen guztiok dakigu euskeraz, nire goi mailako gradua erderaz da,
Orduan, egia da, ona etortzerakoan eta euskeraz azaltzerakoan hainbat gauza zailtasunak ditut, adibidez hegaztien izenak azaltzerako orduan, nik ez dakizket euskeraz, orduan hori ikasi behar izan dut. Eta alde horretatik bai nabaritu dut falta hori, ez? Igual euskeraz ikasita askoz lagunduko ninduela. Bai, praktikak balio izan didate hori euskaran hori ez, garapen hori izateko hizkuntzaren aldetik. Derion ikasten dut, B ereduan, orain nago hemen praktiketan. Gehienez hitz egiten dugu euskeraz, eta ere bai erderaz edo ingelesez. Bisitariak ea nongoak diren kontrolatzen. Nik Edorta da nire instruktorea, eta berarekin galderaren bat badaukat edo zerbait, bera laguntzen dago, edo bestela hemen lan egiten duten beste jende batzuk ere bai. Praktiketan gehien bat euskara erabiliko dut, euskarak ateak zabaltzen dizkizula, ez? Hizkuntzak jakitea gaur egun nahi eta ez ikasi behar dituzu, batez ere euskeraz. Adibidez, oposizio bat edo zer gauza egin nahi baduzu, gaur egun ABA eskatzen dizute, beraz, hizkuntzak jakitea derrigorrezkoa da. Gaur egun gure arloan premiazkoa da euskera jakitea, hizkuntzak kontrolatzea premiazkoa da, baina gure kasuan euskera derrigorrezkoa da. Ikusten duguna da oso nivel onean etortzen direla ikasleak, eta nik uste dut hori eskertzekoa dela, eta ez bakarrik oso maila on bat. Baita ere oso, ez dakit, pozik horrelako lanetan aritzeko, eta horrek, errazten digun lana, baina izugarri, eta gero igartzen zaie beraiei ere, normalan gustora joaten dira, eta uste positibo beraintzat, eta guretzako zer esanik ez. Guk erabiltzen dugun hizkuntza tekniko hori, gure arlokoa, naturzientzien ingurukoa, da jorratzen duguna, eta adibidez hemen nahiko kuriosoa izaten da, etortzen zaizkigun jende asko hezitu didala gazteleraz eta batez ere hegaztien izenak, edo erabiltzen ditugun kontzeptuak gazteleraz oso ondo ezagutzen dituzte, baina ez euskeraz. Eta hemen ematen dute pausu hori, ezta? Esaten dugu hemen ornitologoak euskaldundu egiten ditugula. Eta garza realetik lertxuntxora edo lertxunera pasatzen ditugula, ezta? Eta uste dugu gauza polita dela, eta urak ere eskertzen da. Lehen aurkezpenean ere aldundiak aipatu ditugu, eta dakizuen bezala aldundiek bultzada itzela ematen dute lantokiko egonaldiak ere euskaraz izan daitezen. Gaurkoan Garbiñe Mendizabal, Gipuzkoako Foru Aldundiko hizkuntza berdintasuneko foru zuzendaria daukagu gure artean. Lehenik eta behin, Garbiñe, eskerrak eman egiten duzuen lanagatik, eta oraintxe zurea da hitza. Egunon, zuetako askok seguronea Kreator pelikula ikusiko zenuten jadanik. Nik ez dut ikusi eta seguronea ez dut ikusiko. Aurreko baten ezagun bat, nahiko adinez nahiko aurre zijoanak esan zian, oso poziziola Kreator pelikulan ikusten zan bizimodoi ez zulako biziko, bere adinagatik etxalako hilatuko, ezta? Eta irutzen zait nire antzeko parezido nabilela. Adimen artifiziala da daukagun erronka bat, hizkuntza gutxitu bat bizi berritzeko gaietan gabiltzenok. Beste erronka batzuk baditugu, adibidez Iker Manterola jarri du berriaren portada, auzitegi nagusiak gaur balio gabetu egin ditu udallegearen artikulu batzuk, hizkuntza politikaz autonomia ematen dienak udalei, hoi da beste erronka handi bat daukagun eskuartean. Eta gu hor gabiltz, euskara bizi berritzeko lanetan, leheno azaldu da Arabako Foru Aldundiko euskara zuzendari Lexuri Ugarte bideoan, eta guaindala gutxi Xabier Arauzo, guaindala gutxi arte Bizkaiko Foru Aldundiko euskara zuzendaria izan zana.
Eta nahi esan diate, LH dualari buruz hitz egiteko, nien naiz irakaslea, pixka lotxa ematen dit gaur hemen zuen artean azaltzea, goiz guztie ikusita gero, baina, bueno, bete ingo dut nire lana. Zorionak, Izkelan jardunaldi antolatzen dezuen erakunde eta ordezkariei, eta eskerrik asko, gaur honea etortzeko gonbita egiteagatik. Lankidetza da, Gipuzkoako Foru Aldundian elementu funtsezkoa gure lan egiteko moduan. Elkarlanik gabe irutzen zaigu ez gehala hain arrakastatxoak izango eta horregatik eskerrik asko. Esplikatu nahi nuke Laneki elkartearekin 3 foru aldundi behintzat badugula hitzarmen bat elkarlan hori oinarritzeko, ezta? Eta guk aitzaki bat bezala ikuste gendun Laneki elkartek egiten zuen lana eta erabili egiten dugu Laneki elkartea gure asmo horiek betetzeko. Eta zein da gure asmoa? Goizean Unai Andueza ekonomia sustapeneko zuzendariak esan duen bezala, eremu sozioekonomikoan nahi dugu baita euskera txertatzea, ez da, kudeaketan. Eta ikusi gendun Laneki elkarteak praktikaldiak euskeraz eskaintzen zituen hontan, eta ikastetxek hortan lan egiten dezue baita, pitzadura bat izan zeikela enpresetan guk muturra sartzeko, ezta? Eta horregatik Lanekirekin daukagun hitzarmenean LH duala euskeraz ekimena edo indartu nahi izan gendun. Ze beti esaten dugu gaztek ez dutela euskera egiten, baino gaztei eman behartzaile baita aitzeki bat edo ikusi dezaten, lan mundura aiatzen dienean euskerak badaukela leku bat, eta gure hipotesie da esan gabe euskera zein dezatela, behaiek ikusi dezatela, enpresetan euskera egiten dela eta hartara aldaketa hori gertadikela, ez da? Zenbat lantokitan egiten da euskeraz duala, LH duala? Gipuzkoan behintzat, ia 3.000 lantokitan. Eta nik uste datu oso esanguratxue dela. Hizkuntzan, hamarkada luzetan inbertsio handi egin dugu hezkuntza euskalduntzen, eta horri esker belaunaldi asko trebatu ditugu, irakasle asko egin dute behaldiko lana eta esfortzue, eta gazte horiek lan mundura irisitakoan askotan gertatzen da erderarekin egiten dutela topo. Eta hori da gure eginkizun nagusie. Eta horretan, esan deten bezala, bere aletxoa jartzen du, LH dualak. Baina hori ez dugu egiten ikasleak abantaila bat izan dezan, bakarrik. Irutzen zaigu langiroan ere badaukela zeresana euskeraz jarduteak. Hemen anekdota bezala, leno niesen zan multinazionala bisitatzea junginen, eta han euskaraldia antolatzen zuten tailerrean, eta euskaraldia bukatu behartzanen, hango langile batzuk eskatu zuten, mesedez, jarraitzeko aho bizi eta belarri prest jardunekin. Zergatik, bere eguneroko bizitzan, ez zeukatelako euskeraz hitz egiteko aukerarik, bere ingurunea dana erdalduna zelako, eta lantoki ezalako euskeraz jarduteko esparru bakarra, ez da? Hoi adibide bezala. Bueno, LH duala euskeraz.eusen web horria hor daukezue informazio ugari, enpresei ematen diegu horren berri, eta nahi dugu sustatu enpresak ere izena ematea, ikastetxek hartara daukate gida bat ze enpresatan egin ditzaketen bere ikasleek praktikaldik, eta irutzen zait Laneki elkartearekin Lanbide Heziketako sailburu ordetzat konplize bikaina daukela. Guretzat eremu sozioekonomikoa oso importantea da. Jon Sarasuak esaten zuen bezala eremu sozioekonomikoarekin beste UNG bat egin beharra daukagu, eta horretan ari gara. LH duala ekimen bada, baina esan bezala ekonomia sustapeneko departamentuarekin ari gara lanean, beste proiektu batzutan, eta hori indartu nahi dugu. Enpresak badaukate LH duala euskeraz puntu honetan autodiagnostikorako tresna, alegie
test bat betetzen balima dute, jakin dezakete ze egoeran dauden euskararen ikuspuntutik eta ze urrats eman ditzaketen aurrera begira. Ezin aipategoa utzi, zuek, irakaslek eta ikastetxetako langileek egiten dezuten lana, bai heziketa ikuspuntutik eta baita gure hizkuntzaren biziberritzeko ikuspuntutik. Jakin ezazue, hobetzea gure hausnarketaren bidez, hobetu nahi dugula LH Duala Euskeraz ekimena, eta laster baten dualaren arduradun zeaten hoi galdeketa bat bialduko zaizuela, zuen ekarpena jaso nahi ditugulako eta hobetu nahi dugulako. Gustora hartuko ditugu zuen erantzunek, eta mesedez laguntzatxoi eskatu nahi nizueke. Unai Anduezak esan bezala, hizkuntzaren kudeak eta on batek enpresaren lehiakortasunean ere ekarpenak egiten ditu, eta ondorioz gaitasunetan ere hobea den lurralde kohesionatu eta jasangarria lortzeko alegina egiten dugu horrekin. Lurraldeak, arlo sozioekonomikoak eta heziketak elkarlanen aitzen balimagara, seguronea gure hizkuntza biziberritzeko proiektu gehiago ateako die. Eta lemak esaten duen bezala, gure ustez euskerak balioa eraisten dio lanari. Eta eskerrik asko, danagatik. Eskerrik asko Garbine, elkarlanean ziur bide hori elkarrekin ondo eta hobe joango dela, ezta? Eta jardunaldiaren bukaerarantz iristen ari gara, eta uste dut berriz ere Bitxo Rodriguezek zerbait dakarkigula. Ez dakit amonaren deiarekin izango den edo ez, baina, bueno, I want to break free, esan du, ez dakit. Bueno. Hainbeste gezi, gero holan bukatzeko. Berriro elikadura kontuekin natorkizue. Elikaduran moda asko daudelako. Eta nik uste dut danok jabetzen garela. Ez dakit konturatu zareten, baina zerbait eraman behar zuten elikagaietatik, lehen elikagaiak eraman behar zuten omega-3ak, antioxidatzaileak, jalea erreala, kaltzioak, karotenoak, omega-3ak, olioa guzti arte, edo danetarik pixkat. Zenbait esnetan, aurkitzen genuen adibidez, D-vitamina, A-vitamina, kaltzio, fosfora, omega-3 edo zein gauza. Nik uste dut hau, farmaton kompleksi kompetentzia dela, ez? Baina hori amaitu da. Orain, zerbait izan behar ez duten elikagaietara bueltatu gara edo hoiekin hasi gara. Moda horrekin hasi gara, ez dakit konturatu zareten. Gatz gabe, palma olio gabe, azuker gabe, gehigarri, zenbaki gabe, transgeniko gabe, animalia jatorriko osagai gabe, gluten gabe, alkohol gabe, kimikorik gabe. Izan ere, moda horrek izen berezi bat dauka. Free from foods dira. Zozetaz libre dauden elikagaiak. Eta, noski, itzaliari izena emateko errestasuna neukan, ez? I want to break free. I want to break free. I want to
Danak free izan nahi du, ez? Free, danak free, ez dut nahi. Hau dauka, ezin dut. Hau dauka, ezin dut, bai. Free from foods. Merkatu global dirutsu bat. Hor daukazu adibidez, mundu mailan, zelan hasiko dan, diru kontutan, kasunetan bilioitan, 10 urtetan. Bikoiztu egingo da, irabazten den dirua, mugitzen duen dirua, 10 urtetan. Eta badakizu askotan aurreikuspen hauetxek betetzen direla. Batez ere, marketingean aritzen direnak egiten badute. Gluten Free Products Market, hor daukazuen KGR hori da, zenbat hasten dan diru mugimendua urtero. 10%. Bikoiztuko da 10 urtetan, mugitzen den dirua. Eta estatu mailan adibidez, hilabetero gastatzen dugun dirua familiarki gluten gabeko elikagaietan, glutena daukatenetan baino gehiago da. Eta ikusten duzuen bezala, ilunean dauden histograma horiek dira, bikoitza baino gehiago. Hau da, hor badago, sosak dare. Kongresuak, Free From Food Congress datorren urtean, Barcelonan, mundiala, aspalditik, ez da konturatzen ari zaten ze meso botatzen ari naizen, baina behar hori sortu digute. Lehen hau, zehoz eraman behar zuten, eta orain, ez zer. Guazen adibidetxo batzuk ikustera. Azukre free elikagaiak. Azukre free elikagaiak. Aurkitu gaitezke adibidez mermelada batzuekin, webgunetik atera ditut, gazteleraz daude, aldaketarik ez egoteko, adibidez, eroko marmelada normal bat, gero light dena, eta 0 azukares refinados edo errefinatutako azukrea dituena. Ikusten dugu batez ere karbohidratuen edukia, eta lehenengoak 153 dauzka, desentetxo, bigarrenak 130 gutxiago legegintzat light izateko hori markatzen duelako, baina 0, gainera, hemen ez da ondo ikusten, baina hemen 0 azukares refinados jartzen duen hori, lehenengokoa bezain beste azukre darama. Osea, hirugarrena izan behar zana 0-0, berdina darama. Zergaitik, aintzina, azukrea bakarrizerako sakarosa, maiko azukre txuria. Baina, zukua gehitzen balin badiogu, estia gehitzen balin badiogu, xaraberen bat gehitzen balin badiogu, ez da azukrea. Horreitzik, esaten dute, ez daukatela, baina nutrizionalkin azkenean berdina da. Esneen ordezkariak, famatuak, ez direla esneak. Hor ez da ondo irakurtzen, baina bebidade, arroz kon kalzio alako zerbait jartzen du. Baina gehitutako azukreak 0. Ez dizkiote gehitu, baina fijatu zaitezte, karbohidratoetan, bere balio nutrizionaletan, zenbat azukre dauzkan. 7,5 gramo. Esneak baino, 150 gehiago. Bai? Eta kasu batzutan, gehitu gabeko azukreak, heltzen gara, hor daukagu 7,9 gramotara. 8 gramo azukre edari hortan. Arroza edo soia prozesatzerakoan, almidoia azukre bihurtzen da. 8 gramo asko da, beste edari baten pizkatxo bat gehiago dago. 10 gramo, 2 gramo gehiago. Eta edari hau ezautzen dozue. Another one bites the dust. Another one bites the dust. Sartzen digute. Azukreik ez badugu nahi, legeak markatzen dau, 100 azukre jarri behar duela, kasu honetan bezala, ikutsiko duzue, azukreak 0 direla. Baina, hau bilatzeko ez da erreza. Gero ikusiko duzue. Hala ere, azukre gabeko produktuak dauzkagu, eta fijatu zaitezte Europa mailako azukre kontsumoa. Hor agertzen dena dira kiloak pertsonako. Estatu mailan, 30 kilo azukre kontsumitzen ditugu. Imaginatu itzazue, kiloko azukre paketeak, bate bestearen gainean, 30, urte guztirako. Hori da kontsumitzen duguna, eta sugar free produktua dauzkagu. Zer da gertatzen dena? Beste produktu batzuetan datozela. Zaiezkiak, 80 gramo, babarrunak, 22 gramo, hamburguesak, 13 gramo, amamaren tomatea, 52 gramo, pizza bat, 17 gramo, eta albondigak 8 gramo. Another one bites the dust. Azukre zinguratuta gaude, orduan azukre free produktuak
bere merkatua daukate, baina ez da ezer lortzen. Azken finean, beraien helburua hori izan beharko litzateke. Gehigarri free. Lehen esan dizudana, ez dela erreza aurkitzea. 100%. M7 produktu desberdin, josoi, ni ez dakit nor naizen ja. Bai? Hemen garrantzitsuena zer da? Daneti daukate, baina fijatu zaitezte amaiarako esaldi hoietxetan. Azukre gehiturik gabe eta gehigarririk gabe. Bai? Guztiak. Eta beraien filosofia zein da? Esne ordezkariak izatea. Gainera, aipatu dizudan kasu batzutan, azukre eduki horrekin. Esne ordezkariak, gehigarri gabe eta azukre gabe, hori bai. Ze esneak ez dauka gehigarririk, eta ez dauka ditutako azukrerik. Ze ordezkatzen ari dira. Another one bites the dust. Laktosa free. Egia da, laktosarekiko intolerantzia daukaten pertsonetan, sintoma oso, txarrak agertzen direla laktosa kontsumitzen denean, batez ere, zabeleste ingurunean. Baina, ezagutuko duzue jende asko, esaten duena nik laktosa kendu dut eta geroztik oso ondo nabil, edo glutena kendu dut eta geroztik oso ondo nabil. Eta ez dut nik dudan jarriko, bakoitza badaki zer gertatzen zaion, baina konbeni da diagnostikoa egitea. Enpresek nola ez, laktosa gabeko produktuak ateratzen dituzte gaur tabernetan, niri laktosa gabe eta errez lortzen dugu, baina laktosa gabe esnea ulertu dezaket. Baina fijatu zaitezte, internetetik bebai berriro ere ibiltzen, aurkitu ditu dela laktosa gabeko produktu, ontzat hartzen dituztenak edo, merkadonako talideileko laktosa gabeko produktu onenak. Pizzarako gazta, laktosa gabe. Pizza bera, laktosa gabe. Txokolatezko galletak, laktosa gabe. Produktu osasungarriak. Bai? Laktosa gabe, pizza laktosa gabe. Hori osasungarria da. Prevalentzia, gaixotasun honen prevalentzia, ez da bajuegia, baina ez da oso altua. Eta oso garrantzitsua da diagnostikoa egitea, ze beste gaixotasun batzuekin erlazionatuta egon daiteke. Eta bestalde, laktosa gabeko produktuak garestiago erosiko ditugu, diru gehiago gastatuko dugu, eta batzutan ez dira hain osasungarriak ikusi duzuen bezala. Glutenarekin antzerako zerbait, este bilotan, este meharrean, dauzkagu, xurrapenerako elementu batzuk, eta glutenarekin kontaktuan zeliakoak bagara, horregoten da endekapen bat, atrofia bat. Horri beldurra dion jende asko dago, eta gaizki sentitzen da glutena hartzen duenean. Saiestea da, egin daiteken gauza bakarra, baina zeliakoak baldin bagara. Eta berriro ere garrantzitsua da diagnostikatzea. Ze kasunetan populazioaren 1% inguruan da benetako zeliakoa. Eta zeliakia lotuta egon daiteke adibidez 2 motako diabetearekin, beste alergia batzukin, jakitea importantea da. Ze halako produktuak hartzen baldin baditugu, 3 arazo dauzkagu. Lehenengo kostua. Gutxi gora bera 50 zentimo edo bikoitzera heldu daiteke gluten gabeko elikagaiak, eta fijatu zaitezte urtero zenbat gastatzen den gluten gabe erosi gabe. Gluten gabeko produktu barkatu erosita. Ia 540 euro gehiago. Garestiagoak dira, baina onagoak dira, ez hori da bigarren arazoa. Gure taldekoa da lehenengo argitalpen hori, nahiko zarra, baina konparatu genuen gluten gabeko produktuen balio nutrizionala, beste gamako produktu berdinekin, baina glutenarekin. Ikusita, eta beste ikerlari batzuk ere berdina ikusi zuten, D vitamina edo zuntza bezalako nutriente garrantzitsuak kentzen zirela glutenak entzerakoan, hau da, kalitate nutrizionala eskasagoa daukate. Zeliako ez bazara, zertarako ordaindu eta gaizkiago jateko. Eta azkenik, berriro, enpresen esku sartzea edo industriarena, ez dakit nola ditu, sentsibilitateak ez mintzeko, sigilu bat dago, ofiziala, Europak ezarritakoa, jakiteko barkatu, benetan, elikagai bat gluten gabekoa den edo ez, eta da hor daukazuena. Hau da ofiziala, hau bakarrik ziurtatzen da gluten gabekoa dela, baina nola aurkitu ditzazkegu gluten gabeko produktuak supermerkatuan?
ezin dugu ziurtatu halako zigiluak daramatzaten produktuak benetan gluten gabekoak direla edo 20 ppm baino gutxiago daukatelak Europak esaten duenaren arabera. Orduan, zergaitik hartzen ditugu? Bueno, arrazoi asko daude, batzuntzat is a kind of magic, beste batzuk wants to live forever, baina gelditzeko etorri da moda bat da urrengora arte, ez dakiz zein izango da urrengoa, industria gogor ekiten dio, ikusten duzuelako, bikoiztu egiten dela 10 urtetan, produktu honekin irabazia, eta frogatu egiten dugu, beraz, zuhur erosi behar dugu, eta arazoaren bat baldin badaukagu, hortarako dago zientzia, hortarako dago medizina, medikuak eta laktosa diagnostikoa, glutena diagnostikoa, bai, eskerrik asko. Eskerrik asko, Bittor, ikasi dugu bai, zurekin gainea humorez, beraz, mila esker gaurkoan hemen gurekin izateagatik. Eta honen bestez, laneki oroigarriak emateko ordua iritsi da. Lanbide heziketa eta lan mundua euskaraz bultzatu duten norbanako, elkarte, enpresa eta abar errekonozitzeko asmoz ematen da laneki oroigarria. Oroigarria banatzeko mesedez zatozte Garbine Mendizabal, Gipuzkoako Foru Aldundiko Hizkuntza Berdintasuneko Foru Zuzendaria eta Ainitze Blanco, lanekiren presidentea. Txalo bero bat beraientzat. Bai, hori da, Ainitze zuk hauxe banatuko duzu. Eta Garbine ondoren zuk hau, bai? Eta lehenengo, aurtengo 8. edizio honetako laneki oroigarria, Iñaki Biainentzat da. Iñaki Bidasoaldeko Berritzeguneko hizkuntza normalkuntza arduradun teknikaria izan da. Nahi baduzu hemen erdialdean jarriko zarete bikote? Hola, argazkientzat eta holako foko eta gauza politioientzat. Berak bultzatu zuen, Iñaki bultzatu zuen, lanbide heziketako hizkuntza normalkuntza arduradun teknikariak elkartzea eta koordinatzea. Eta berritzeguneak ematen dituen baliabideak horren esku jartzea. Lanbide heziketa euskalduntzeko asmoz. Lanbide heziketako normalkuntza arduradunak batzearen konpromezua hartu eta bilerak egiteko erraztasunak jartzen zituen, naiz eta hori bere bete beharra ere ez izan. Eskerrik asko Iñaki, lanbide heziketari eta oro har euskarari emandako bultzadagatik eta zorionak sari honengatik. Bueno, minututxo bat eskerrik asko zuei, esatea, bueno, ni izan nintzela horretan parte hartu zuen hoietako bat, ez da? Zen dut, hau talde lana eta elkarlana izan zen lanbide heziketako Ulibarriko programaren barnean hizkuntza normalizazio arduradunen lanbide heziketako mintegien martxan jartzea. Hasiera batean bai hasi ginela Xabier Bengoetxea Lasarteko berritzegunean eta gu Irungo berritzegunean, gero alkartu ginen Lasarten eta Gipuzkoa zorako mintegia zabaldu genuen, baina horretan parte hartu dute jende asko. Batetik izan dugu lanekiren lankidetza eta kepa eta olatzena urte hau eta guztietan zehar, eta Ulibarri programako normalizazio aholkulari asko, aipatutako Xabier, edo Josune Igoa, Josune Otxotorena, Josune Alberdi, Jesus Larrañaga, hori guztiak honetan aditu die. Orduan, nik uste importantena, eta lehen Garbinek esaten zuen bezala honetan, lana eta elkarlana direla, eta garrantzitsua dela lan eta elkarlan foroiek garai zailenetan ere mantentzea eustea eta sendotzea. Azkenean, foro hau sortu baldin bazan izan zen ikastetxeetatik beharra planteatu zen dutelako eta ikastetxeen beharrari erantzun nahian. Eta erantzuna foroietan zuek zeuek ikastetxeetako normalkuntza arduradunek normalkuntza batzordeak eman diezue, eta guk egin deguna da, ahal izan degun neurrian lagundu. Eta egia esan, personalki bai hori hitz egin dutela, niretzat plazer bat izan dela, ze foro horretan oso persona baliotsuak topatu ditut. Gogotsuak eta adimen handikuak, gaur bertan ere ikusi den bezala. Orduan, plazer bat eta eskerrik asko.
Eta bigarren oroigarriaren unea iritsi da. Honen bestez, laneki oroigarria emango zaio Irizar kooperatibari. Igo dadila Aitor Bustos, Irizarreko Kontseilu Errektoreko idazkaria da bera. Bai, igo, bai. Irizarrek urteak daramatza laneki elkartearekin elkarlanean, aurretik era initzek aipatu du, lanbide heziketa euskalduntzen eta ikasleak euskarara biltzen. Lan munduan euskara balioan jartzen duzue eta horrexegatik zaudete hemen. Lanbide heziketa duala, euskaraz egin duten makina bat ikasleen kabizarete. Ingudea euskara taldearen partaide ere bai. Eskerrik asko Irizar kooperatibari, lanbide heziketan eta lan mundua euskaldutzen lider izateagatik. Eta zorionak jakina. Bueno, kaixo egunon, lehenik eta behin eskertzea oroigarri hau ez. Azken urteotan lanean holandutako hildoari jarraipena emanez, ikusten da alor guztietan hemen jarraipen bat egiten dela, ez? Eta hori oso garrantzitsua da, ez? Azpimarratzekoa da, gazteon formakuntzari buruz hitz egiten dugunean, nolabait bi kontzeptu. Etengabeko formakuntza, hori beharrezkoa da, hori oso importantea da, eta baita ere behar berrietara egokitzeko gaitasuna. Hori kontutan harturik, gure lan eremua, lan esparrua mugatua dela, heziketa eta formakuntza hori euskaraz ematea oinarri oso sendo bat da. Eta guk enpresan hori sustatzen jarraitu behar dugu. Azken finean, esan dezagun, alor akademikoko heziketa hori lan mundura, lan esparrura eramaten dugunen jarraipen bat izan behar duela. Garbinek esaten zuen, ez? Guretzako balio erantsi bat du, dudarik ez izan. Azken finean, Irizarren kasuan, ikusten baldin badugu euskararen baliabidea, euskara bultzatu inbar dugula, normalizatu inbar dugula, Goierrin garen kooperatiba bat izanik, guri balio erantsi bat ematen digu. Bai, elkarre harremanean loturak sendotzen ditu eta azken finean nortasuna indartzen du. Eta mundu globalizatu honetan, nortasuna eta horrek dakarren, esan dezakegu, barne, ez egin nola zeta, barne arrotasuna, hori da bultzatu inbar duguna eta benetan desberdintuko gaituena. Beraz, bukatzeko, azukre gabe euskeraz talentua bagara. Mila esker. Itxen. Aitor, elkarrekin argazki bat aterako duzu hemen lauok. Bai. Iñaki Garbine, hori da. Lauok hementxe jarri erdian, mesedez? Eta argazkitxoa edo, bueno. Txaloekin, bai, hori da, eskerrik asko. Eskerrik asko eta zorionak. Eta beno, gaurkoan gogora ere pertsona bat ekarri nahi izan dugu urteetan, bidelagun izan dugun Kepa Etxebarria. Tamalez betiko agurtu dugun pertsona. Kepa Etxebarria Txurdinaga lanbide heziketa ikastetxe integratuko irakaslea izan da eta urteetan hizkuntza normalkuntzako teknikari arduraduna. Eziraul lantaldeko kidea eta web orriaren arduraduna ere izan zen bera. Gertukoa izan da Kepa, euskararen eta lanbide heziketaren alde beti ere maite kirolanean. Beraz, hementxe beretzako oroigarri hau ere. Eta gaurko jardunaldia amaitzen ari gara. Berehala amaituko dugu, aipatu dugu lehen Naieranen ikusgai egongo dela bideoa, izlariren bat, berriz ere entzun nahi baduzu edo daturen bat, hartu nahi baduzu. Eta lehen hainitzek aipatu du, datorren urtean Bilbon izango dela hitzordua, Zornotzan, beraz, horta ere gonbidatuko zaituztegu. Eta hemen hitz asko entzun dira, ez? Elkarlana, balio erantsia, euskara, ez? Euskaraz ezi, euskaraz lan egin nahi dugu, ze balio erantsi ematen digun horrek ere. Beraz, eskerrik asko, denei horretan lan egiteagatik,
horretan jarrai ezazuela eta gizarte euskaldun eta industria mundu hau edo enpresa mundu honetan ere euskara presente eta duen balioa izan dezala aberastasun badugu eta. Eskerrik asko eta zorionak denei. Mila esker.